Tuko dizuen, nik esaten diedalia, eta, bueno, minututxo bat, ondoko dia faltada, baina, bueno, datozen einean, jungo dia zartu. Muchas horas de terraza. Bai, seguro. Bai, jendeak nagon diokan, baina, bueno, ara atera noia, kontrolatzen pixkara taula, eta ematen dizut zeinan dira noizazi, eureri mikrofonoa ipintzen, bale? Baina, lehenduko gara puntual. Bi minutu. Esan nion Susanari, baina... Kaferako... Kaixo, egunon, eta ongi etorri guztioi, hurbiltzeagatik korona ideora. Bueno, dagoenekoz Orientaguneren 6. ekitaldia eta saioan gaude, zuetako askok ja da ezagunak zarete, guretzat, bueno, partaide izan zarete azkenengo ekitaldietan, beste batzuk berriak, aurpegi berriak, ongi etorri guztioi, bai. 6 ekitaldi hauetan edo 6 saio hauetan parada edo astia izan dugu gai desberdinak lantzeko. Beti ere, zuentzat interesa izan dezaketen gaiak, besteak beste, enplegagarritasuna, baita ere batxilergotik eta heziketa zikloetatik unibertsitatera iristeko bideak, bestalde baita ere metodologien inguruan ere ibili gara hitz egiten. Eta urtengo honetan, pilpilean dagoen gai bat izango dugu, gure artean, eta badakizuen moduan hitz egingo dugu etorkizuneko enpleguei buruz, edo enpleguen inguruan. Eta horretarako bi mahai inguru antolatu ditugu, lehenengoa ikusten dituzue jada hemen, eserita, enpresa eta erakunde desberdinetako pertsonak izango ditugu, eta beraiek hitz egingo digute etorkizunean datozen enplegu berrien inguruan, aldatuko direnak, desagertuko direnak, eta gero paradatxo bat egingo dugu, kafe bat hartuko dugu, astia izango dugu gure artean baita ere hitz egiteko, eta bigarrengo mahai inguru bat izango dugu ikusteko unibertsitateak nola egiten dion aurre, nolabait datozkigun aldaketa guzti hauei. Orduan hasteko pasatuko diot hitza Bego Etxabururi, bera talentuaren inguruko irakasle eta ikertzailea da, eta berak aurkeztuko ditu gure lehenengo mahai inguru honetako hizlariak. Decía que bienvenidos a todos y todas a esta 6ª edición de Orientagune, que ya llevamos 6. Algunos de vosotros ya sois caras conocidas, otros pues quizás llegáis aquí por primera vez. Bienvenidos a todos y todas. Y decía que estas 6 ediciones nos han dado tiempo ya para repasar o tratar diferentes temas, entre ellos temas como la empleabilidad, el acceso a la universidad por el bachillerato o por los ciclos formativos, temas como las metodologías, etcétera, ¿vale? En este caso os traemos un tema que creemos que es de interés y tiene que ver con los empleos del futuro y los perfiles de futuro o los perfiles que las empresas van a demandar.
Y para esto hemos organizado 2 mesas redondas. La primera de ellas, tenemos aquí ya los participantes, tenemos empresas y organizaciones que nos van a hablar sobre pues, esos cambios en los perfiles del futuro, cuáles desaparecerán, cuáles se integrarán, cuáles van a cambiar. Y luego ya tendremos una pausa para el café en el cual podemos hacer un poco de networking, conocernos entre nosotros, charlar tranquilamente. Y la segunda mesa redonda tiene que ver con cómo podemos afrontar estos retos de nuevos perfiles desde la universidad o por parte de la universidad. Y sin más, voy a ceder la palabra a Bego Chaburu, que ya es es profesora en la universidad y investigadora también, y trata pues, bueno, temas de talento. ¿Vale? O sea que Bego Chaburu, nahi desunean zure esku. Oso ondo, eskerrik asko Amaia eta ongi etorri guztioi. Esaten zuen bezala Amaia, gaurreko hitzaldia edo mai inguruan gaia da enpleguaren etorkizuna, ez? Eta, bueno, pixkat gure maikideekin hori buruz saiatuko gara, pixkat aztertzen eta sakontzek, nondik eta nora dijoazte, ez? Etorkizuna enplegun inguruan. Eta, bueno, azteko, pixkat aurkeztuko gara zeintzuk zareten, zeintzuk dian, eta, nondik handatu zen, ez? Azteko, ongi etorri Iñigo Larrea, responsable de gestión del talento en la Corporación Mondragón, izango da gure lehenengo gonbidatua gaur, mai hontan. Garbine Beraza, Garbine dator Oronatik, etxean gaude berez gaur, eta, bera dago gestio sozialen arloan, batez ere, barne komunikazio arduradun bezala. Baina, dator esperientzia arlotik ere zentrukin, unibertsitateokin, eta bar. Javier Ramos, ongi etorri. Javier es el responsable director del Servicio de Empleo del Gobierno Vasco, Lanbide, y bueno, pues le damos también la bienvenida para esta jornada de hoy. No soy tan importancioso, soy solo responsable del gabinete técnico. Vale, está bien el matiz. Eta Mireia Azpiazu, responsable de programas de talento dentro de la Diputación de Gipuzkoa. Ongi ditorri guztioi eta, pixkatek juteko berotzen, eskatuko dizuet, 3 minututan, nola, alde zuen neurrian, aurkezteko ze egiten ari zareten zure erakundetik etorkizuna, enplegu etorkizuna begira, zekintza mota jartzen ari zareten martxan, eta poco decía que os podéis presentar ahora en 3 minutos más o menos, para poder ir situándoos en qué estáis haciendo desde vuestras organizaciones, qué tipo de retos tenéis, qué tipo de acciones pues estáis poniendo en marcha. Así que, Iñigo, bai, aurrera. Euskeraz, erberaz, nahi dezuna. Bueno, yo ya me ha presentado Begoña, soy Iñigo Larrea de la Corporación Mondragón. No necesita muchas presentaciones, pero bueno, sí me gustaría dar 3 datos. Somos el primer empleador de Euskadi, el primer empleador privado, 83.000 personas. Somos muy variados, y de unidades muy autónomas, las cooperativas son muy autónomas, pero tenemos una variedad desde Eroski a Orona, a Laboral Kutxa, a MU, tenemos desde centros tecnológicos hasta supermercados. Y en todo ese rol, en todo ese contexto, pues mi rol es el de ayudar a las cooperativas a aportarles valor en todo lo que puede ser atracción y desarrollo de talento. Ahí trabajamos en 5 áreas. Bai. Venga. Bueno, irtetzen da mesela. Bueno, 5 lan arlo, lan hildo, lan egiten ditugu korporaziotik. Lehenengoa izango zen planifikazioa, deitzen dugu nere COP 2028, nahi duguna da kooperatibak erantzutea galdera oso errez bati, nola izango da gure plantilla 2024ean, horizonte estrategiko batean, eta nola izango da nire plantilla horizonte prospektibo batean, 2028ra. Hori hain erreza ez da, baina hori da saiatzen garena egiten. Helburua da gero, ekintza planak ere hor martxan jartzea, aurten hasi gara 15 kooperatibekin lan hori egiten, ja burutu dugu lehenengo
pilotu hau 15 kooperatibena, eta gure helburua da hori zabaltzea, eta urtean zehar nolabait hori errepikatzea. Kooperatibetan planifikazioko muskulu hori, pertsonen planifikazioko muskulu hori garatzea. Eta hori da helburu nagusia lehenengo ildoarena. Bigarren ildoa da gaztenei dago zuzendua. Nolabait hor nahi duguna da estean bokazioak eta habilidadeak garatu. Estean da Science, Technology, Engineering, Mathematics inglesen, zientzia, teknologia, ingenieritza, matematikak eta arteak. Arteak edo humanitateak izango liratekena. Hor bi programa ditugu, bata da FES Legolik, Euskadi, Innobaskekin batea egiten duguna antolatu genuen, iaz piloto bat egin genuen, eta aurten Otsaiak 8an egingo dugu MU-rekin batea eta Auzolanekin batea lehenengo txapelketa. Proiektu hau dago 6 urtetik 16 urterako gazteta bideratuta, eta hor nahi duguna da habilidadeak garatu, bai diseinuan, robotikan, berritzaileko proiektu bat garatzen, proiektu oso, desente osoa da. Esparru honetan beste proiektu piloto bat dugu, baita ere MU-rekin eta Innobaskerekin, dela Irusare. Nolabait Irusarek bilatzen duena da, enpresa eta ikastetxen artean akordioak egitera, bata besteari gerturatzeko beren mundu horiek, baina formato xumego batean edo erresago batean, motxago, eta hori da lehenengo esparrua. Bigarrena, lehenengo esan dugu planifikazioa, bigarrena gazteena, hirugarrena izango zen Mondragon Dual deritzeguna, azkenen hor nahi duguna da bultzatu dualtasuna eta gerturatzea ikastetxeak eta enpresak eta kooperatibak kasu honetan. Hor aurten jarri dugu 100 bekako programa bat, MU-rekin batera, baita ere, eta lan hildo hori ere guretzat oso importantea da, dualtasun hori sakontzea eta hobetzea modelu honetan. Laugarren lan hildoa Mondragon People deritzogu. Mondragon People talentua erakartzeko esfortzu bat da, kooperatiben aldetik, gure proiektua nola esplikatu. Hor errexena esplikatzeko izango zen zeuek sartzea tekleatzen bat zute Mondragon People, hor webgune bat dago, hor dago enpleguko webgune bat. Gaur goizean 158 lanpostu daude eskainita, hor ikusi dezakezute ze lanpostu, ze perfilak eskatzen ditugun konkretuki kooperatiben aldetik. Eta hor daude, kooperatibek hor publikatzen dituzte eren lan eskaintzak, eta baita ere eskaintza dualak ikesketarenak ere bai. Baina errexena hori izango zen labur biltzeko, denbora horretzeko. Eta azkenekoa, 5. hildoa, da birkualifikazioa. Hori ja martxan jartzen ari gara, aurten ja pentsatzen ari gara, datorren 3 urtetarako plan bat. Eta hemen 2 hildo daude, bata da nolabait enplegarritasun bajua edo obsoleszentzi arriskua duten langileekin nola birkualifikatu alik azkarren, nola azeleratu prozesu horiek. Eta beste lan hildoa da nolabait teknologia berriak garatzea eta nolabait barneratzea kooperatibetan ere negozio, produktu, zerbitzu berriindako behar itxustenak hori nola azeleratu. Eta hori dira gure 5 lan hildoak. Ez dakit ja pasatu inez, nire 3 minutotetik, ez da? Baina, plan inen zegoen. Oso ondo, eskerrik asko Inigo, azalpenagatik, eta pixkat kokatzeko, pixkat zure arduran dituzun proiektuetan. Oso interesgarriak, eskerrik asko. Garbine? Nik amortizauko dut. Ezkeneako zelan hildo, eraldaketa organizatibo absolutua, konstantemente. Ezin dugu, etorkizunei behi da eon, baizik eta egunero aldaketa hori sartzen hasi berge. Eta eraldaketa organizatibo hortan aizkeneako ikusten duguna da antizipazio bat eukita, nola biharko eguneko, gaurko eta biharko eguneko lanpostui erantzuna emango diegun. Orduan, hortarako, gu momentu honetan daukeu gaina fresko, bain dela hilabete batzuk itxi dugu gure plan estrategikoa, etxekoa, oronakoa, urrungo laburtetarako. Bertan, markatzen deudanok, nik aizkeneako ikusten dut, goazela txalupa baten eta arraunin behar dugula norantza berdinen, ez da, eta noa jun behar gehan. Orduan, hori definitutakon, ege garrantzitsunetako bat bezala, ateratzen da, beti urtero eta urtero berdin doze plan estrategiko mota iten dan, beti pertsonak. Pertsonak gehalako aizkenako arraun iten deunak, ez, barku hortan. Orduan,
aspektu hortan, zein behar du pertsona horiek formatu, ikusi ze behar duten, eta bueno, guk eok ez, nire izkineako bain gaztea sentitzen ez, eta esaten dut, oindala 20 urtez gendun gaur egunen bezala lan egiten, baina etxe berdinen gaude lanen. Orduan, zer aldaketa konstante uki behar du, ze ikasketa kontinu uki behar du biharko eguneko, edo gaur egungo eta biharko eguneko beharroiei lan egiteko ez, formazioa, barne komunikazioa, eta hor, plan estrategiko hortatik atera di adibidez, gizarte kudeaketako arloa korporazio mailan oronan, badala eje estrategikoa konsolidatzeko gure esperientzia kooperatiba, kasu hontan gu oronan, Europako proiektu bat gehanen, ez da? Eta gure lankide norvegiarrak edo holandesak edo polakok edo londinensek, ze behar ditun ikusten joan behar geha, eta lantzen hemen aldamenen erneanin fabrikan daukeuna bezalakoa, ez? Izkeneako hor gizarte kudeaketan arlon ditugun hildo estrategikotan aldaketa konstante horrekin, ikasketa konstante horrekin, eta egokitzeko gaitasun horrekin aurre egitea. Hortan gabiltz. Hori nahi dugu bintzet. Indar asko beharko dituzu aurrera egiteko, eta proiektu politak eta gauza asko egiteko. Oso ondo, eskerrik asko. Javier, tu turno, ¿qué nos cuentas? ¿A qué os dedicáis? ¿Cuáles son vuestros proyectos, iniciativas? Bueno, primero agradeceros la compañía y la atención, y aunque suena merengón, me parece una iniciativa muy bonita. Quizás, no sé si está suficientemente valorado, así lo percibís vosotros, vuestra labor, pero me parece muy importante. O sea, la capacidad de influir en las personas jóvenes para que luego tomen decisiones más o menos acertadas no se está valorada. O si tenéis suficientes instrumentos y herramientas para poder hacer bien vuestra labor. Bueno, vaya eso por delante. Lanbide pues es una organización compleja, como decía Íñigo, somos grandes, creo que del orden de 1000 personas trabajando, pero una red de colaboración en torno que probablemente conozcáis. Gestionamos 2 ámbitos fundamentales, políticas activas y la renta de garantía de ingresos. Dicho esto, ya me centro en qué os puedo servir hoy y qué puedo ofreceros. Bueno, pues quizás una modesta estrategia de anticipación. Lo que tenemos puesto en marcha desde hace unos años ya es unos instrumentos de prospectiva basados en modelos econométricos, y lo que utilizan o lo que básicamente dependen es de un buen combustible. ¿Qué le echo yo a esos modelos econométricos para que luego me puedan proyectar cosas? Bueno, pues las operaciones, las bases de datos con las que trabajamos o las que podemos acceder nos permiten esos modelos econométricos. Por ponerle nombre y porque lo veáis, hay una aplicación que se llama Futureland, que está a vuestra disposición y que proyecta escenarios, sobre todo a 2030, con las visiones que va a haber en grupos ocupacionales y ramas de actividad. He mencionado escenarios. Paralelamente trabajamos también con una empresa que creo que depende también del grupo, con Prospectiker, en escenarios de futuro. Utilizamos una metodología que es en origen de Naciones Unidas y que es algo muy sencillo, reunir a los agentes regionales para plantearse ¿y qué hago yo ante ese reto? Y no es tan sencillo como eso. Entonces lo que intentamos ver es en gobernanza, en educación, en otras cosas, hacia dónde ir. Y por último, no tanto en el ámbito de la prospectiva, pero creo que útil para vosotros, desde hace ya 15 años y con carácter censal, y llega a unas 20.000 personas, le preguntamos a todas las chicas y chicos que salen del sistema educativo, de las universidades, de las 3 y de la FP, qué es de su vida laboral. Entonces eso se recoge en unos informes, son amplios, grado por grado, de FP, de universidades, y permite pues, tener una visión, igual es muy prosaica, yo sé que vuestra orientación tiene muchos ámbitos, pero en esta parte prosaica, pues, ¿y cuánto se gana? ¿Cuál es la estabilidad? ¿Qué funciones desempeño? ¿Dónde voy a acabar trabajando? Eso es en lo que creo que os podemos ayudar y en parte, bueno, pues lo que la charla de hoy. Y muchas gracias. Eskerrik asko, Javier, zure aurkezpenagatik. Eta, bueno, Mireia, zure txanda. Kaixo, egunon guztioi. Azaltzeko Gipuzkoa Talent foru aldundiaren estrategia bat da, eta bere helburu nagusia azkenean da Gipuzkoako ekonomia sustatzea. Eta nola egiten dugu hau, ez? Talentua erakarriz, atxikiz eta garatuz gure lurraldean. Zenolako programak eta zerbitzuak dazkagu? Talentua erakarri eta lurraldera atxikitzeko, darkagu programa bat, deitzen dena Relocation,
enpresei zerbitzu honen bitartez laguntzeko atzerrian dagoen talentu hori onera erakartzen behar dituzten behar izanen arabera. Eta baita egiten duguna da atzerrian egiten ditugun ekitaldi internazionalen bitartez, adibidez hilabete honen bukaeran izango gera Parisen, egingo duguna da ikusi pixkat atzerrian dagoen profesional horrek zer behar duen Gipuzkoara bueltatzeko, Euskadira bueltatzeko. Orduan, gure lana da azkenean profesionalen mundu hori eta enpresen mundua hurbiltzea. Garapenaz hitz egin dut baita, eta hortarako dakagu Talentiaz Skills zerbitzua, eta programa honek du helburutzat unibertsitatean lehenengo mailan dauden ikaslei 4. urtera arte gaitasun transbertzalak garatzen laguntzia. Hemen, 4 unibertsitateek, Gipuzkoan dauden 4 unibertsitateek parte hartze dute, Teknun barne, eta, helburua da, ikasleek beraien burua hobeto ezagutzea, beraien ikaskideekin baita sare bat sortzea, eta beraien ingurua ezagutzea, era berean. Hau da, enpresak, erakundeak, helburu desberdina dazkaten erakunde hauek, ez? Orduan, helburua esan daiteke hori dela, azkenean ikasle mundu edo mundu profesionalean dauen pertsona hauek enpresekin biltzea. Oso ondo, oso interesgarria ere, oso ondo, Mireia. Eskerrik asko. Aurkezpenak egindak, jungo gara sartzen pixkat, debate hortan edo amankomuneko gauza jartzen. Eta, danok aipatu duzue, etorkizuna, eszenariok, aldaketa, transformazioa, ez? Hoi dena nola modu baten edo besten eragina egiten ari da gure lanpostuetan, ez? Egunero gauzetan, ez? Nola teknologia sartzen ari da gure gure bizitza orokorrean, baina baita ere gure laneko moduak aldatzen ari dira egunero, ez? Eta, ere, demografien aldetikan, ze erronka ditugun ere, ez? Eta nola guztioi nahaztuta, eszenario bat edo kontekstu bat ematen diguna da erronka berriak sortzen dira, batez ere enpresai begira, ez? Eta kontekstu hortan, gainea daukaguna da errealitate bat ere erakunde barruan hainbat generazio desberdinak, ez? Elkartzen ari gea eta inkietudeak, motivazioak oso desberdinak, ze nahi dugun, nola egin nahi dugu lan, errealitatea konplexuago, ez? Pixkat lehen agian gauzak ziren asko estableagoak eta momentu honetan dinamika oso desberdina. Eta hildo horretatik, poco tirando de este hilo, de todas estas transformaciones que al final están impactando en lo que es el día a día de nuestros trabajos y de las personas que estamos en las organizaciones, pues igual lanzaros una primera pregunta, reflexión, para que podamos compartir, que sería ¿en qué medida vosotros estáis sintiendo esa transformación? ¿En qué cuestiones las podéis estar identificando en el día a día en vuestras realidades? Borda, opa. Aquí sentiros libres de cada uno, el que quiera, el que se sienta... Son movimientos, probablemente, esto lo vemos todos los días cada uno, pero los movimientos desde una posición que puedes estar controlando más información son movimientos no demasiado nítidos, pero son evidentes. Yo os diría que en estos momentos la gran batalla, igual a vosotros os preocupa, no es tanto en identificar cómo se va a llamar esa profesión, con 2 apellidos y qué funciones, sino los elementos importantes que están moviendo ahora el mercado de trabajo. Yo creo que la batalla de los principios y valores es más importante que saber las 100 ocupaciones que van a ocupar a no sé cuántos miles, pero esa es una batalla importante y esa batalla empieza a tener ya manifestaciones. Hay algo que lees el registro de contratos y hasta ahora era una relación entre una empresa y un trabajador en base a un contrato, una modalidad concreta. Ahora eso ya se está rompiendo. Son situaciones muy etéreas, muy complejas. Y eso hace que las personas sufran. Yo me estoy preparando para trabajar de esto, pero luego la forma en la que me relaciono con la empresa está pareciendo muy diferente a lo que yo esperaba. Entonces, esa situación, y unida a algo que le he querido entender, es la demografía está presionando muchísimo. Ahora
Tenía un dato, pero se me ha olvidado, pero bueno, aproximadamente os podría decir que si nuestra vida laboral la pudiéramos partir, no sé, podemos trabajar, pues, del orden, si nos queremos jubilar, 37 años. Lo dividimos en 3 trocitos, nos tocan a unos 12 años un tercio. Bueno, pues de aquí al 2030, que sería un tercio, aproximadamente el 49% de la gente que estamos trabajando en Euskadi va a ser renovada. Es la demanda de sustitución. Entonces, fijaros el impacto. A la gente que vais a tener que trabajar hay una situación de cierta bonanza, leerlo así, y es que va a haber mucho espacio como consecuencia del hueco que van a dejar otros. ¿Qué hueco van a dejar? Desde luego, pues no sé, no van a ser los convenios a los que estábamos acostumbrados, estoy hablando de relaciones laborales, no van a dejar huecos en las ocupaciones que dejaban. Una empresa, supongo que tú lo vivirás más cerca, se queda un hueco y dice, pues por demanda de sustitución, otro a este hueco. No, igual alguien de dentro ocupa ese espacio y la organización ve que se generan otros espacios y los incorporan. Esa complejidad vais a tener que trabajarla, no hay certezas. Tantos van a ir, tantos miles a esta ocupación. No, lo que va a haber esos grandes movimientos, que luego hablaremos de la parte educativa, que es donde yo creo que está la gran inversión. Esa es la visión que tengo de lo que está pasando. Simplificándola, una caricatura. Y tirando un poco del hilo de lo que comentabas, vemos, bueno, en las empresas, porque bueno, nosotros tenemos un contacto muy directo con ellas, lo que vemos es que cada vez hay una dificultad de comprensión entre el profesional, lo que quiere de estas nuevas generaciones y lo que está ofreciendo el que recluta, ¿no? Y porque hay un cambio de valores, hay un cambio de, igual antes sobre un paquete salarial se podía negociar y solo específicamente se hablaba de eso, pero ahora los nuevos profesionales están buscando otras cosas, muchos más intangibles, vamos a decir. Entonces, hay que entender que el mercado está cambiando porque los valores, el pensamiento y las necesidades de las personas también están cambiando. Y lo vemos muy claramente en el programa Talentia, ¿no? Estamos con estos chavales que están en esos 4 años en la universidad y cuando les hablamos de ¿con qué soñáis? ¿No? Pues tampoco es tan concretamente una carrera que vaya a subir tanto, pero es más vivir experiencias y aquí, allí, quiero cambiar, no me quiero casar con una empresa, quiero probar. Entonces, esa mentalidad hace que el mercado sea, vaya a decir, más dinámico porque la gente pretende cambiar de puesto, de empresa. Eta hortikan, bai, Garbiñan, nahi nizun zuri pixkatze lotura enpresa eta ez, zuzena. Horre ez da bakarrik demografikoki aldaketa bat daukeula hemen etxean, zatio askotan gu oso itxiten gea ez, Euskal Herrin eta guren gaude. Kontutan hartu behar dugu merkadu internazional baten gaudela lanen. Eta orduan horri gehitzen zaiola guain dio, komplikazio bat ez, gehiago dela, garai baten esaten genuen ingles onditzik imalimazu nahikoa da. Eta gaur egunen, izan bertzea gai, ingles bati entrevista bat eiteko. Eta hortarako zer da, jakin behar dezu ingles horrek nola espresatzen duen, ze gauza dituen atzetik, nola ulertu behar dezun, matiz horiek, bertako kultura ezagutu behar dezu, bertako hizkuntza jerga ezagutu behar dezu dana. Orduan, merkatu internazional horrek eskatzen diguna da, hemen eraldeketa bat ematen nahi da, baina aldi beren jakin behar deula lokalki moitzen, baina mundu global baten baita. Bai, eta pixkat, esaten denen ciudadanos del mundo hori, goazen eramatea mundu empresarialea, bai. Ez da bakarrik gaztek zer nahi duten, baizik, eta guk enpresak ere entzunin behar deu. Ze behar dauden, eta ez da bakarrik gaztek zen nahi duten, baizik, eta gukeok ere bertan gaudenak nola ikasi behar den gauzak aldatzen eta egunero berri zeiten. Orduan hor ekilibrio bat, gauza guztietan bezala ekilibrion dago sekretu, ez? Guk adibidez oain esaten genuen, ez? Eta grazien ditzatio esaten duzu, oain arte paketea zan, ordainketa inbestekoa da, 6 hilabeteko urtebeteko kontratua, gero ikusiko duen nola dijon asuntua. Eta orain, guk antolatu dugu talde bat onboarding deitzen zaiona. Eta onboarding horrek zein behar du. Erakargarritasun bat eman pertsona horri gure etxea lanea etorri dadin. Gu jun behar geha saltzen gure produktu. Gare baten ematen zon, ate joka juten ginela enpresatara, ez da? Eta kurrikulum entregatu eta aberrantxe jartzen ginen danok, aberno iziken diaten entrevista. Gaur egunen, enpresak unibertsitatera juten geha, gure buru esaltzea.
gure produktua saltzen dugu, gure balorezko gauzak jartzen ditugu, gure kultura organizazionala zein duen erakusten dugu. Eta nahi dugu erakarri pertsonoie gure gana lanera. Bai, familiko beste bat izateko. Orduan, hor ja dinamika desberdinak hartzen hasi gea, eta askotan elkarru lertze hori, hasieran kostatu egiten da, baina pixkanaka ekilibrio batea iristen gea, ez? Eta beraiek, gazte jendek ere ikusi behar du, mundu laboral baten sartzeko garaien, bere aldetik ere jarri beharra daukela, ez dala dana egin da dator, ezta? Baizik eta, gu pixkat moitzen egian bezala, saiatzen egian bezala, erantzun hori ematen, gazte jendekeak ere, pixkat uztartze hori egiten lagundu behar dutela, ez? Horre, aldatzen nahi diagozak, eta nik uste danon aldetik. Bueno, ni zerbait desberdina esatearren, aportatzearren, lanaren etorkizuna hausnartzen dugunean, beti egon da galdera hori, eta askotan zaila da etorkizuna nola izango den jakitea, etorkizuna gaur da, baina gaur ze seinalek ikusten ditugu. Nik ikusten zait asko horren dago James Bessen, autore bat, liburu bat idatzi dauena, formakuntza kontinuari buruz, eta ze inpaktu dauken horrek berrikuntzan eta nolabait berak esaten reparto de la riqueza, edo wealth eta hanek komentatzen du nola 80. hamarkadan eta 80. Kutxasean automatikoak jarri ziren abian teknologi bezala eta esaten zen hauek bentanillako langile guztiak kenduko ditu, danak kutxan zainela jungo gera eta ez gera jungo langilearena, eta justo 80. hamarkadan eta 80. hamarkadan banketxeko langile kopuru hori gorak aguntzan eta ez beraka, orduan esan duzu askotan, ez dakizu ondo asmatu, baina ari hortik hartuta, azkeneko 10 urtetan, Espainiko banketxe handienak 83.000 pertsona kaleratu dituzte, edo gutxigo dituzte, edo jubilatuta, edo kaleratuta lan egiten banketxe horietan. Hori da, korporazio osoa, Mondragon korporazio kooperatiba guztien jubilatuta edo desagertuta, ez? Eta orain nolabait digitalizazioa dator, eta hemen bankua mobilan dakogu, eta orduan ez gera bulegora juten, eta bulego kitxe egiten dira. Orduan hori seinale argi bat ere bada, beste seinale batzuk ere badaude, kooperatibek, automatizazio maila eta digitazio gure kotxeak digitalak dira, gure mobilak gerozta funtzio gehiago egiten ditugu mobilen bitartez, mundua digitaletzen ari da, eta enpresak ere bai. Eta orduan digitalizazioaren inpaktua ikusten da. Eta gehiago ikusiko da, eta gero ikusten da beste eragin sozial batzuk. Esaten da ekonomiaren uberizazioa eta desberdintasunen zabaltzea, eta etorkizuna ez dago idatzita egin inberra, baina hor badokogu erronka batzuk ere, benetan gure kooperatiba bezala daukogun gure erronkak eta gure konpromisoak ere mantentzeko. Eta pixka tortikan abiatuta eta konteksto hori hartuta, nola pentsatzen duzue profesioak, lanpostuak jungo dira aldaketa hori ematen? Ze ekintza motak jarriko, edo martxan daude enpresetan, obsolesentzia hori, profesio batzuetan, kasu batzuetan, eraldaketa hori aurrera alizateko, egiteko. Ze ekintza motak, mai gainean daukazue momentu honetan. En este contexto de transformación del que estáis hablando, que es ya una realidad en las organizaciones, ¿cómo entendéis que las profesiones van a ir transformándose? Y en ese proceso, de alguna manera, ¿qué tipo de acciones se están visualizando que se van a hacer o qué acciones ya se están tomando desde las organizaciones para abordar esta transformación de las profesiones? Esta reixa galdera, es como poner una bola de cristal pixkat eta ez. Baina, nik uste dut ekintza batzuk martxan daudela, enpresak hor daude, eta... Enpresa kulturan dago asko hor. Ez da hainbeste akziok nola dauden, baizik eta nola ulertzen dezun lana. Adibidez, orain dela ia 20 urte, ginu zen horonan, 164 lanpostu, eta oso definituta zion. Eta pertsona juten zen lanpostu hori eitea. Horrekin hausin gendun.
Eta orain dela 20 urte zitzeiten ez da gaur egunen oraindik martxan seitzen du, ez? Baina esan gendun pertsonak aportatzen du bere lana baliokateko prozesu desberdinei. Hor, txipaldaketa tremendoa da. Zeti, ez zaude lanpostu bati lotuta, baizik eta zure aportazioa da enpresak aurreiteko balio duna, bai? Hortan, zeskatzen da, ez da, inbeste, guain tokatzen zait, ez dakit, parte elektronikon lan aitea, ez dakit, biharko maniobran, ez, astensoreko maniobran. Baina igual biharko egunen tokatzen zait, ez dakit, oso harrara da, baina talde mekanikora pasatzea. Edo urrengo egunen egon barra dauket CBM ioteko talde baten, itzekin nahiz igual ingenieritzako arlo desberdinez. Esan nahi etena da honekin, eskatzen nahi gana da, habilidade edo gaitasun transversal batzuk eotea. Bai, ikasteko kapazitate kontinu bat eukitzea. Gaitasun eukitzeko aldaketa horri egokitzekoa. Eta gero ezagutza tekniko hori pixkanakazoaz leku bakoitzen ikasten. Orduan, txip hori oso desberdina da, ez da hainbeste nik soldatzen dakit eta hemen hau eta soldatu ingo dut nire bizitza guztin, baizik eta nik fabrikan lan egiten dut eta momentu honetan soldadura naho lanen, baina biharko egunen egun naiz montajeko talden eta urrungo egunen egun naiz plegadora baten edo igual ofizina teknikora pasatzen naiz. Eta hortarako gaitasun hori eduki behar da pixkat berrikuntza konstante hori emateko. Ez dakit erantzuten nahi naizen, baina da kultura aldaketa bat bezala, pentsamentu desberdin bat bezala. Ez da inbeste lanpostu bati asoziatuta naho, baizik eta polivalentia izan behar naiz. Eta hortarako gaitasun batzuk eduki behar ditut ikasita, eta ikasten konstantemente egun. O sea, que pasamos un poco de un modelo de estar encerrados en un puesto, unas tareas, a un concepto un poco más amplio, ¿no? De profesional que... Polivalencia absoluta. Que tiene que dar respuesta a distintos retos en distintos momentos y en distintas fases de la cadena de valor de una organización, ¿no? Totalmente. Yo creo que es muy interesante decir qué va a ser trabajar en un futuro, ¿no? Porque, guretzat lan egitea da, nolabait tarea batzuk betetzea, ez? Automatizazioarekin tarea asko automatizatzen badira, orduan lana zer izango da, ez? Lana ez da izango tarea batzuk betetzea, bizik eta emaitza bat lortzea, kreatibitatea jartzea, gauza berriak inpaktu egitea, beste gauza bat izango da lana eta ez prozesu batzuk errepikatzea, ez? Lehen esan dizuet, lehenengo hildo bat landu deguna dela, planifikazioa eta 15 kooperatibekin egin dugula ariketa hori. Ni nahi nuke txapa gehiegi sartu gabe, ez dela zuk esaiazu moztu, labur bildu, nolabait lanaren evoluzioa guk oso labur bilduta eta oso simplifikatuta, zatik errealitateak oso desberdina dira, baina nolabait ideia bat trasladatzeko zein dan lanaren evoluzioa, esango nizuke, lehenengo enpresek digitalizatzen dute eren produktua. Adibide bat jartzeko, guk zerraia bat baldin badokogu, zerrai mekaniko bat izango dugu guk gehien bat, gure etxean, batzuk izango dute zerrai elektroniko bat, baina nolabait zerrai digitala izango dugu. Zerrai digitala zesan nahi du, hori dagoela sensorizatuta eta konektatuta, eta mobilarekin nik irikiko dut, edo alarma konektatuko dut, eta orduan zer dago konektatuta eta komunikatuta. Eta nolabait produkt hori ematen da astensoretan, ematen da tornilloetan, ditugu enpresak sensorizatu dituztela tornilloak. Nolabait produkt hori zesan nahi du, behar ditugula ezagutza pilo bat, sensorizazioan, ziberseguridadadean, jake konektatuta eta komunikatuta dagoen gure astensorea edo zerrai elektronik hori, ez dugu nahi hacker batek gure atxea irikitzea. Orduan, daude elektronika munduan, zerbitzuen munduan, ez bakarri produktua, zerbitzuak digitalizatzen dira, orduan, erronka teknologiko oso handia ditugu, baita ere, aldaketa klimatikoaren inguruan, material ligero bat behar ditugu, energia gutxigo gastatzen dutenak, hor badaude, zerbitzu eta produktuetan erronka teknologiko oso handiak, eta hor, ingenieritzako profilak, oso demandatuak izango dira, ez? Digitalizatzen da produktua eta zerbitzua. Digitalizatzen da baita ere fabrika. Fabrikak produktibidade salto oso handia dago robotizazioan eta automatizazioan, eta hor evoluzioa da kualifikazio bajuko lanpostu gehienak desagertzen joango dira. Geldituko dira batzuk, gauzak automatizatu ezin daitezkenak, baina oso gutxi, eta ez dira, desde luego, aberatzenak izango.
profesionalki aberatsenak, ez? Eta hor sartzen den beste kapa bat da, automatizazio hori, fabrika konektatu hori, oza, ez da bakarrik automatizatu, baizik eta konektatu eta dana gestionatu alizatea, inkluso kadena suministro esaten dan oso batean, ez bakarrik nire fabrika, baizik eta gure proveedoreak, eta bezeroa, eta distribuidorea, eta guzti hori konektatzeko, bai informatika aldetik, bai big data analizi horretik, eta datu multzo asko ze handiagoak izango ditugu, ez? Askotan produktuan hitz egiten da de gemelo digital, edo ez da hori euskeraz nola esan, nola biki digitala, baina fabrikak ere izango dute bere biki digitala, eta smart cities esaten denean, baita ere, hiriak izango dute eren biki digitala, ez? Nola biz, ikusten dena, sarea, transportea, energia, guzti hori ikusiko da. Eta gero, baita ere, nolabait automatizatzen da edo digitalizatzen da bulegoa, ez bakarrik nolabait fabrikako lanpostuak. Bulegoa ere digitalizatzen da, eta hor diseinuko lan guztiak, planifikazio lan guztiak, automatizatuko dira nolabait rutina bat jarraitu dezaketen lanpostu guztiak edo lan guztiak. Eta nahiz oso konplexua izan, regla jakin batzuta erantzuten badu, hori automatizatu daiteke. Zer ezin da automatizatu? Kreatibitatea behar duena, erabakitze prozesuak behar dituena, baina beste guzti hori digitalizatu egingo da. Eta horren aurrean, ze pasatu daiteke, ez dago idatzita. Baliteke jutea oso mundu bipolarrera, nun dauden lanpostu batzuk oso demandatuak, oso egoera honekin eta alakarta eta zer nahi dezun, eta beste batzuk oso kualifikazioko bajukoak, nolabait bretxa digital handi bat horregotea. Guk zer egiten ari gara, hori eragozteko, hasi ginen nolabait prozesu oso guke batez ere Fagor Elektrodomestikozeko krisiarekin, genitxun 1.800 pertsona birkokatzeko, horietatik 800 pertsona kualifikazio gabe, eta horre erronka izan zen kualifikatzen hasi, birkokatzeko beste toki batzuetan. Eta horrik hasi dugu formakuntza prozesuak ezin direla izan planteatu genitxun moduan. 3 urtetan FP bat atako dezu, formakuntza profesionaleko ziklo, goi mailako ziklo bat. Hori 200 biko pertsonak egin dute, 3 urteetan zehar lan egin eta gaina ere hori atara, baina hori da Superman eta Superwoman batzuk izan dira, oso prozesu zaila da, behin egin dezaketena, eta gaina askotan gero lanpostu berdinak okupatzen ari dira. Orduan egin behar ditugu nolabait hau jasangarria. Egin behar ditugu transizio oso txikiak, lanpostutik lanpostura, asko ze azkarragoak, asko ze eta ez hain akademikoak, hain formalak, hain epeluzekoak. Eta ja, denbora jaten ari nahi segura. Beste. Javier, mire, bai. Garbiñek komentatu dunan arira, gaitasun hori esparru batetik bestera mugitzeko, guk proposatzen dugun programan Talentia Skillsen unibertsitatean dauden ikasle horiei modulo desberdinen bitartez erakusten diegu nola inbehar duten aurre erronka bati innovazio puntu hori emanez, kontutan izan, 4 unibertsitate desberdinetako ikasleiak dirala eta fakultate desberdinetakoak, hau da, ingenieruak dauen lanian, hezkuntzako jendiakin. Orduan, talde multidisziplinar horietan nola eraman aurrera proiektu bat. Bai innovazioan, bai taldeka lan egiten dutenean, ematen dizkiegu baita espazio desberdinak, erakunde desberdinak dituztenak helburuz, enpresak proiektu, zerbitzu, produktu batzuk dazka, baina baita balore eta helburu sozial eta ingurumenarekin lotuta daudenak. Orduan, saiatzen geha, nahaztatzen, mugitzen, leku batetik bestera, behaiek ikusteko aurre egingo dion etorkizun hori ez dela izango estatikoa. Orduan, saiatzen geha pixkat trebatzen gaitasun horiek 4 urte horietan zehar. Yo particularmente, si tuviera que... Es difícil contestar a tu pregunta y no parecer un escapista, pero si tuviera que deciros algo, yo estaría relativamente tranquilo porque lo que hoy está pasando aquí, el hecho que estemos sentadas estas personas, con los perfiles que tenemos sensibilizados por este tema, ya significa algo. Y si estamos aquí es porque creemos que tenemos algo que aportar y que probablemente tengamos soluciones. Luego me da la sensación
que este país y lo vertebrado que está no está ni en la cola, probablemente no esté encabezando, liderando estos procesos, pero respondemos razonablemente a estas transformaciones. No nos pilla por sorpresa, ¿no? Entonces yo creo que el gran reto, y miro más al mundo empresarial, es, vale, y todo esto que suena muy bien sobre el papel, yo mañana levanto la persiana y ¿cómo soluciono, no? Bueno, por los procesos de respuesta a la automatización, yo creo que ya está. Automatización como gran término donde caben todas las cosas que hemos hablado asociadas. Las empresas ya están sensibilizándose, pero no solo las dejamos ahí a ver cómo resuelven. El sistema educativo ya se está transformando, las propias ofertas de grados en FP, en universidades, y el encaje final que pudiera ser, dice, bueno, pues mire, sale un producto que es una persona, una ingeniera, y va a Orona. Y dice, es que esto no tengo por dónde cogerla. No, hay mecanismos de adaptación, la formación para el empleo. Creo que somos una sociedad que en estos momentos tenemos una antena y probablemente sistemas de captación suficientes para estar sensibles ante esta realidad. Somos conscientes de lo que está pasando y la realidad productiva y educativa responde. Luego, yo creo que en estos momentos yo estaría razonablemente no intranquilo, tranquilo, y vamos a seguir haciendo como estamos haciendo, ¿no? A ver qué pasa ahí. Mensaje de tranquilidad. Bien, guzti hortan, eta gian berriz, enpresa begira, ez? Claro, transformazio guzti horiek nola zer agina egiten dute pertsonei, ez? Nola dia, prozesu guztie transformazioa, digitalizazioa, la fabrika, tal, bulegoak, eta pertsonak nola bizitzen ari dira, realidade hortan, ze ja hor gaudela, eta, bueno, nola da beraien pertsonen bizipena, azkenen, Garbinek aipatu duen bezala, azkenen enpresak egiten ditugu pertsonak, ez? Eta orduan, hortan nola dira bizipenak, ez? Ze zailteztunak, ez? Egon daitezke hor edo ze erronkak, ez? Pertsonei begira, ez? Ez ja sistemak edo teknologia, baizik eta. Bueno, ni botako lehenengoa. A ber, guri pasatzen zaigun askotan da, pertsonek ez dakitela non ikasi, ezta? Nik baldin manaiz orain lanpostu baten etorkizunean edo epe motxean automatizatuko den lanpostu baten baldin manago, askotan ohitu gera nolabait hemen dago ikasteko epoka bat, nik ikasi nuen ez dakiz eta gero ja lan mundura sartzen naiz, eta lan munduan, igual formakuntza matingo da, baina oso pasiboki, ez da? Eta enpresak esango dit zer egin, eta esango dit zer egin. Osa, nolabait pasiboki, esaten dute, ni zer egingo dut, ez? Horren aurrean guk nahi duguna da pertsonak papel aktibo bat hartzea bere nolabait enplegarritasunan bizitza osoan, ez? Eta ez hartzea papel pasibo hori, eta hortarako orientazioa beharko du, baliabideak beharko ditu, baina baita ere horre ikusten dugu oso beharrezkoa pixkat pasibidaderi ere buskatzea, ez? Eta hori da pixkat urte askotan zerbait ez badakizu egiten, formakuntza izan da gure soluzioa, ezta? Formakuntza batera eta hor egingo dezu, hori ez da horrela, eta askoze zikloak askoze motxagoak dira, jendeari askoze energia gehiago eskatzen zaio, gaur egun, eta nolabait ekintzailetasun handigo bat, ez? Eta hori, batzutan estresa lortzen du, beste batzutan askatasun puntu bat ere bada, gu uste transizio modelo baten gaudela, eta horre konbibitzen ari gera, nolabait aktitude batzuk zarragoak eta berrigoak, ez? Eta horre enpresak ere eta kooperatiba batez ere badauko guz ere zana, eta nola implikatu bakoitza bere transformazio horretan, ez? Pertsona mailan jatzeko eta horren karru ere egiteko, hori baliabide jarri eta orientazio profesional bat eta laguntzak eta baliabide jartzen, ez? Pertsonak entzunin behar die. Entzunin behar die eta ikusin behar die behar dituzten askotan gukiok ere ez dakigu askotan ze pasatzen zaigun eta ingurukok ikusten dute, ez? Orduan, nik uste danan arteko ekilibrio bat dela. Ezin dugu jarri pixkat aurretik digitalizazioa eta horrekin dana justifikatuta egotea. Bizik eta ekilibrio bat egon behar da, ez? Pixkat giro sozial eroki bat egoten, jendea gustua sentitzen, eta aldi beren, ikusten gaur egungo eta biharko eguneko tendentzio horiek zeintzuk dien. Eta bina hartako uztartze hortan aurrea pausua eman, ez? Orduan, nik uste dut, momentu askotan egoten die
momentu batzuk ez dakit tensio guk dira, baina esaten zen, inok esaten zen ez, deserotasun bat, edo igual, inkomodo sentitzen ez gehan ambitotan, igual nervio puntu hori ez, edo estres puntu hori. Ikasin behar dugu horrekin baita bizitzen, eta izkeneako komunikazio eguki bat balin badago etxen, pertsonak ondo zaintzen balin badie eta ondo azaltzen balin badie zertan ikasi behar duen, noa jun behar duen, zergaitik jun behar duen hortara, nik uste dano daukula prestutasune aurre iteko. Batzui gehiago kostatzen zaigu eta beste batzui ezain beste, baino hor daude baita taldekideek eta taldeko arduradunek laguntzeko ere baita, ez? Orduan, faktore teknikoa bai, baina faktore humanoa ere baita berdin edo gehiago, ez? Erantzun emateko arlo digital horri. Eta hortan nik uste dut, pertsonan arloko taldeketa daukebla, izugarrizko erantzunkizune, izugarrie. Zetzi askotan iruditzen zaigu, digitalizazioa negozioa da, jazta, hori ingenieron kontu da, ez pertsonan kontu da. Eta ikuspegi hortatik landu, pixkat mimo horrekin, ez da. Hortik jarraituz pixkat, ikusten duguna da, nabaritzen duguna da, eskatzen dian perfilak diala oso bi alderdi garatuta eduki behar dituztela. Hau da, teknologikoki izan behar geha gai, ez dakit, neuromarketing adibidez, ez? Ikusteko teknologi hori erabiltzeko gai izan behar geha, baina ulertu behar dugu gizaki pertsonan behar izan horiek. Bai ikusten duguna da adibidez, enpresan aldetik eskaera handia dagoela da, perfiles puente bezala deitzen dianak ez, bi mundu, bi area ulertzeko gai dianak, eta itzultzeko alderdi batitikan bestera, giza puntu horrekin, azkenean gure erabiltzaileak eta gure bezeroak pertsonak dialako. Hori ulertzeko gai izan behar geha eta gizaki bezala hori landu eta auki behar dugu ez, teknikoaz gain. Nik barkatu Javier, igual da, honegin jarraian, ez? Askotan ematen dugu digitalizazioa amenaza badala pertsonentzat, eta dala edo makinak edo pertsonak. Izango dira makinak eta pertsonak, lanean batera, eta gaina nolabait esateko, digitalizazioak egiten duena da, tarea rutinario, errepikakor guzti horietaz, okupatu, eta zati humanoena da lanean gelditzen dana, ez? Erlazioa, kreatibitatea, ekintzailetasuna, hori baita pertsonak askoz, nik uste, foko handiago hartzen duela, eta garrantzi handiagoa, ez da gutxigo izango denik, arrebez, gehiago izango da, ez? Markatu, Javier, sí. Es que no me he quedado con la pregunta. Sí, comentaba que habéis hablado de estas formaciones, ¿no?, que se están dando de la digitalización, la automatización, pero bueno, ¿cómo se está viviendo eso ahora desde las personas, ¿no?, en las organizaciones, ¿no? ¿Cómo es, ¿no?, esa vivencia ya en este momento y cómo va a ir evolucionando, pero ya desde lo que de alguna manera pedimos a las personas y cómo se vive eso, ¿no? Sí, pienso que no es del todo traumático. Probablemente sí que lo sea, pues igual en una empresa que su cartera de pedidos tenga que responder rápidamente a un cambio importante y eso pues provoque ciertas tensiones de ajuste. Pero en términos generales, si lo vemos en una dinámica, pues la que vivimos en el día a día no tiene por qué ser traumático. Nosotros ahora mismo cuando analizamos las propuestas de ajuste de la formación para el empleo, para que de alguna manera algunas cuestiones que salen pues, de la formación, cualificación de las personas y lo que demandan las empresas, no estamos viendo que nos hayamos levantado con un mal Brexit y empecemos a conducir con la izquierda, con el volante. No, estamos razonablemente asumiendo cosas como que tenemos que llevar incluso a procesos formativos de adaptación no traumáticos, seguir invirtiendo en ese sentido común. Es decir, tiene que seguir habiendo una serie de principios y valores basados en tienes que interiorizar que estás en un mundo laboral flexible, que estás en un mundo laboral que te va a requerir la formación permanente, el aprendizaje permanente. Esto suena a eso que siempre repetimos, ¿no? Olvidaros que vais a trabajar siempre durante muchos años en la misma empresa, salvo igual muchos de los que estamos aquí por trabajar en el sector público. Pero salvo esas circunstancias, ese concepto no es tampoco traumático. El aprendizaje permanente significa que, bueno, pues lejos de haber cerrado los libros, de haberte olvidado ya este tema, forma parte de tu día a día. Hay que invertir una serie de horas y eso sí que es importante que el sistema productivo, la administración lo interiorice. Es decir, la formación va a ser la mejor inversión para evitarnos a futuro pues, la inadaptación, ¿no? En ese sentido. Y en ese...
Luego haremos un espacio para preguntas. Sí, vale, es que ricasco. Y siguiendo, tirando un poco de este hilo, ¿qué competencias estáis ya viendo que como empresas, organizaciones estáis ya demandando a los futuros profesionales, ¿no? ¿De qué tipo de competencias habéis mencionado algunas de ellas, pero si tuvieseis que resumir, es decir, qué tipo de competencias pedimos a los futuros profesionales que de alguna manera pues, van a formar parte de nuestras organizaciones? ¿Cuáles serían? Espezialistak izatea, baino ikasteko kapazitatea handikin, aldaketarako, gaitasun aldetik erlazionala, pertsonakin, hizkuntzak, mesedez, hizkuntzak eta hizkuntzak eta hizkuntzak, eta ez da nahikoa inglesa txapurreatzen dut, ja trilinguek izan behar gea, eta 4. eta 5. hizkuntza bat eduki behar dugu, bai edo bai. Hori benetan da gazte jendengan ikusten duen handikap handina, pasada bada. Eta espezialista izatek ez dizu kendu behar ikuspegi orokor bat eukitzeko gaitasunen. Bi gauzan mezkle euki behar da. Bai. Guk hori asko esaten dut aldean, espezialistas con visión global. Bai. Kapazitatea eukitzeko, fokalizatu behar naiz lan hontan, edo momentu hontan tokatzen zait proiektu hontan parte hartzea, baina aldi beren zume kendu eta ulertu behar dut proiektu hau enpresan zergaitik dagoen, nuan joan behar deun, zer egin dauken honek nire taldekidengan, bai hemen eta bai Polonian, eta zergaitik iten nahi gean, eta honek merkatun zer egin eukiko doan, eta gurekiko ze eukiko doan, ez? Ikuspegi global hori eukitzek, ikaragarri laguntzen do, ze gero talde hortatik edo proiektu hortatik irten, zetik gaur egunen, esaten egia demora guztien metodologia desberdinak ditugula lanikok, ez? Agile eta bedanak ateratzen die, proiektu hortatik ateratzen zaitu eta beste baten sartu. Txipi aldatzen duzu eta berriz zerot ikasten zai, ikasten proiektu bakoitzen. Baina, bizio global hori bali madaukezu, ulertzen duzu, ez? Zergaitik zauden eta zertarako zauden lan hori egiten. Asko oharrak hartzen, Hori helduta ez, nolabait esaten da T-shape edo T-formako profil bat eukitzea, ez da? Nolabait oso sakon zerbaitetan eta baino zabal beste hainbat puntuetan, ez? Eta nolabait T-shape hori bai benetan ikusten da. Behar dugu, nik labur biltzen 3 bloketan jarriko nituzke, bata da teknologiarekin ere lan egitea, hori ere habilidade batzuk ere behar dira. Beste izango zen alde relazional hori, ez? Lan behar dugu, kreatibidadea, lan behar dugu baita ere besteekin lan egitea, eta beste horiek oso anitzak izango dira internazionalak, izango da, ez bakarrik hizkuntza bai, un must, baina baita ere irekitasun hori eta akordioak heltzera, nolabait horre nola egingo diran prozesuak ez dira izango etxeko jendearekin, laupaetatan, ordu berrinetan, jende berrinearekin, izango dira jende anitzakin aldatuko direnak, batzuk izango kanpoko partner batzuk, beste batzuk barrukoak, beste batzuk filial internazional batekoak, irekitasun hori eta erlazioak eta hor adosteko eta soluzioak benetan horre eraginkorri izatea. Eta nik ero bestea esan duguna, agilismo horretan, baita ere, kapazitatea eduki gauza berriak ikasteko azkar, eta nolabait gauza probatzeko azkar, eta nolabait gauzak gaizki egiteko azkar eta ikasi azkar, baina gauzak azkar egiteko, esaten da, nolabait startup bateko filosofia bat ukitzea, zatik aldaketak ero ez da azkarregoak izango dira, orduan, Google 83.000 pertsonako startup bat izateko, behar dugu kapazitatea asko, eta asko mobilizatu energia asko beharra, eta hori ere importantea, positibitatea, eta, hola labur bilduko nituzke. Oso ados Garbine eta Inigokin, guk dakagu observatorio bat, Business Intelligence teknologiakin baleatzen dena, eta 200 plataforma baino gehiago aztertzen ditu, plataformak lanpostua jartzen dianak, eta hortik diua, kompetenziaz teknologikaz, hizkuntzak eta hizkuntzak jartzen denean da ingelesa eta frantsesa, biak. Ikuspegi bat bezeroan beharrizanak ulertzeko eta bezerua ez da kasetan kanpokoa izan, barnekoa izan leke baita, talde lana, porque proiektuka egiten da lana,
proiektuak kudeatzeko gaitasun bat eukitzea, eta erronka bati aurre egiteko kreatibidadearekin begiratzea. Eta sensibilitate hori eukitzea. Ez dut aipatu, baino gaitasun teknologikoak, por supuesto. Nik horrek ateratzen diala observatorio honetan. Como buen latino, a pesar de que Susana envió una convocatoria con mucho tiempo, yo ayer le pedí a unas compañeras de orientación de, oye, ¿me dais una pista para ver cómo poder trasladar por vuestra experiencia? Habéis visto muchas ofertas, ¿qué está pasando? ¿Qué podríamos trasladar? Bueno, no es un ámbito competencial, pero como dice Garbiñe, tenemos un enorme hándicap con los idiomas. Y lo estamos viendo pues, cuando incluso salen los resultados de inserción de todo. Es un hándicap tremendo. Pero bueno, ese yo creo que no tiene tanto que ver con el aspecto competencial como que bueno, hay que intentar suplirlo. Y luego yo creo que me repetiré seguramente alguna de las cuestiones que habéis comentado. Se redunda mucho en el concepto de la productividad personal. Es decir, tienes una persona capaz de saber gestionar bien sus recursos, tiempo, lo que estén poniendo. Y eso cada vez las empresas lo están reclamando más. No es que sepas y vienes aquí y dices, no, tienes que saber gestionar el conjunto de recursos que están bajo tus manos. El concepto es de flexibilidad, pero una flexibilidad amplia, horarios, cambios de todo tipo en la actividad. Tienes que estar abierto a no estar solo haciendo lo que de una forma repetitiva hacías. Aspectos relacionados con lo que os comentaba, esa mente abierta a aprendizaje permanente. Y más allá de que te lo ofrezcan, incluso reclamarlo. Este es un debate que yo creo que da para mucho. Dice, ya quisiera, ¿no? Veo que mi puesto de trabajo puede peligrar por esa situación y cómo lo cubro, ¿no? ¿Cómo consigo? Bueno, pues a veces también que seas un input informativo hacia tu empresa. Dice, oye, tenemos un peligro por aquí. Conocimientos multidisciplinares, en línea de lo que tú comentabas. Ese especialista, pero con una visión global. Es decir, tengo que ser bueno en lo que tengo que ser bueno, pero no puedo descuidar ciertos aspectos que me relacionan en mi organización. Y mi organización, para bien o para mal, está abierta al mundo, a un concepto global con infinidad de inputs y de influencias. Y luego, pues, algo que me decían, innovar. Es decir, no puede ser que la empresa te esté diciendo siempre, o el mercado, tú tienes que ser lector de inputs que el propio mercado, esa experiencia usuario, es decir, quien consume, quien está tirando de los productos de la empresa, te está transmitiendo cosas. El propio trabajador tiene que traer ese concepto de innovación hacia adentro. A mí me maravilló que mis compañeras me pueden decir todo esto, ¿no? Pero es curioso porque cuando hablas con las empresas, al final, el que una cosa acabe bien, mal o regular, hablan de estas cosas. Y todo se simplifica en algo. Los valencianos dicen la buena mirada, pero a veces que no te da tiempo a todo eso. Pero aquí, cuando intermediamos, curiosamente, a pesar de tener un sistema que interrelaciona montones de variables para ver si cuadran, hay algo que no somos capaces y que las instituciones, pues universidad o centros hacéis. Es, mándame buena gente. Buena gente es aquel que, según el que te ha tenido en un aula un montón de tiempo, cumple estas cosas, en mayor o menor medida. Y ahí estás enlazando con las verdaderas necesidades de la empresa. Luego, los sistemas de intermediación, que luego creo que hablaremos de qué pasa con el sistema educativo, lo que tenéis aquí, y yo creo que más en Guipúzcoa, es una vertebración muy alta entre los centros educativos y las empresas para que, sin ser esto perfecto, permite que se cubran esas... Esto es imposible parametrizarlo y meterlo en ningún tema, ¿no? Muy bien. Y con todo este cóctel de competencias, ¿no? que estamos queriendo buscar o para dar respuesta a los retos que tenemos las empresas, si ahora tuvieseis que decir, oye, ¿qué podrías estudiar para responder a esto? ¿Cómo tendrían que ser los procesos de aprendizaje para poder responder a toda esta coctelera de competencias, ¿no? ¿Qué cambios tenemos que ir trabajando, ¿no? Desde ahí? ¿Cómo lo visualizáis desde una perspectiva más desde fuera del propio sistema educativo, ¿no? Bueno, yo la respuesta esa ya me la tenía preparada, ya me lo mandaste aurretik bialduta. Zegoen lana, zer ikasi dezaket, ez? Bueno, lehenengo erantzuna, igual ez dizu gehiago lagunduko, baina, ez tezu ikasiko behin bakarrik, acabó el hard border, frontera dura entre ikasi eta lana, hori bukatu da, orduan ikasi barko duzu askotan, lasai. Elegitzen dezuna ere, egin zazu, ekibokatu zaitez azkar eta beste bat egin, baina egin zerbait, zatik hau ez da izango
la bala, ez? Dauket bakarrik disparo bat, ez disparo asko izango dituzu, eta hori da erabakitzeko modurik hoberena, ezta? Bigarrena da, batzutan esaten da, enpresaren aldetik, ez dugu bilatuko hainbeste konbentzio teknikoak eta ezagutza, zertik hori obsoleteko dituko da oso denbora gutxia, bilatuko dugu jende ona, buena gente, mandan los buenos, Orduan, hori ere ez dizu laguntzen esateko zer ikasiko dut. Ere, importantea da, pixkat hori seinalatzea, ez da? Urrengoa ere ez dizu lagunduko, baina nolabait da esatea, gu behar duguna da, gerozta gehiago profil hibridoak, ingenieroa eta diseinua, informatika eta kudeaketa. Ni perfil hibrido bat ikasi zazu. Eta hor, demanda, badago gerozta gehiagoa, baina ez dira, perfil desberdinak. Eta gero, erantzuten nahi baduzute zeuen, guk egin dugu gure gure kooperatibek, 15 kooperatiba hauekin ikusi dugune, badokogu demanda bat zer diran lanpostuak, benetan 7 top lanpostuak, eta nik nahi bezo irakurriko zuete, baina bata da, formakuntza profesionalako perfilak, nolabait da, prozesuak, automatizatu ditzen diren prozesuak kontrolatuko dituzten, izango zen una especie técnico de control de procesos automáticos edo robots industriales, familia oso bat dago. Beste bat, mantenimentukoa, elektronika, eta, makinen preparazioa eta, nolabait, ziklo formatibo grado superior, elektronika, mantenimiento, mekatronika, mundu guzti hori oso demandatu izango da. Beste izango da, ingenieritzak, elektronikoak, elektrikoak, telekomunikaziokoak, baina baita ere, nolabait horre adibidez, ingenieritzak mekanikoa. Ingenieritzak mekanikoa mantenduko da, eta saltzen da, guandio behar ditugula, lan ningo dute beste modu batea, eta beste herramienta batzukin. Baina ingenieritzak mekanikoa baita ere beharko ditugu, eta demanda altuan asaltzen da. Bestea da, profesionales de publicidad, marketing eta relaciones, hori da, nolabait CNO edo Clasificación Nacional de Ocupacionesen izena. Hor zesan nahi du, marketinga, produktua nola saldu mundu digitalean eta hori nola aurkeztu ere importante izango dela, eta nola datuak analizatu, eta nola marketing berria ere nola kudeatu. Beste bat izango zen analistas y diseñadores de software y comunicaciones, eta ciberseguridadadekoak, eta horre oso importanteak, eta gero, esaten dena, benta komplejako saltzaileak, gure produktuak gero ez da zailagoak eta komplejoak dira, eta hori bezeroarekin nolabait salmenta prozesu batean hori atako dena, normalki ingenieritzako profilak ere izaten dira, baina salmenta edo bezeroarekiko erlazio oso handiarekin. Horrek erantzuten duen, edo... Guk, empieza. Izkeneako enpresa bat famili bat bezala da. Orduan, familien dare gurasok, dare umek, dare lehengusuk, izeba osabak, eta danak diferentek die. Eta danan arten egiten da famili bat. Orduan, enpresan ere berdin. Kontutan izan behar dugu, pertsona teknologo bat eta espezialista bat behar deula, elektronikoa oso espezializatu eta buru belarri, ez dakit, astensoren maniobran sartzen dana, eta hemen jan ere terrenuan hijo, ez? Eta Orona enpresa industriala gea, transporte vertikalea dedikatzen gea, eta gure produktu neinen eta gure zerbitzu neinen perfil diferente batzuk behar ditugu. Unibertsitatek beste perfil batzuk behar ditu, ez? Orduan, Oronan kasun zein izango litzeken. Familia hortan aizkeneako, nioak esaten zuen bezala, mezkla bat eman behar da, ez? Orduan, bai behar da goi-mailak formazio profesionaleko perfila asko, gure kasun, mekatroniko asko eskatzen dugu, ezkeneako mekanika, elektronika, mezkla horrek oso emaitza honak ematen ditu. Eta gero aparte, gure zerbitzukatik, ezkeneako gaude astensoren mantenimenduko merkadun, ezkeneako ditugu akreditazio batzuk eta bete beharra, o perfil profesional espezifiko bat eduki beharra, mantenu egin alizateko. Orduan, bai fabrikarako eta bai astensoren mantenurako balia dugu mekatronikako ikasketak, baina baita soldadurak, mekanizatukok, eta bar. Hor, formazio profesional oso potentia daukeu Euskal Herrin, formazio dual programa oso potentia daukeu, eta oso ondo funtzionatzen nahi dana. Eta
enpresak eta ikastetxek uztartzeko oso modu positiboan gaina egiten nahi da. Eta oso ondo funtzionatzen da. Guk hemen Hernanin bakarrik formazio profesionalen ia 20 pertsona ditugu urtero dualen. Hernaniko fabrikan bakarrik. Gero ja lan zentrutan eta gehiago. Baina bakarrik fabrikan 20 pertsona dualen. Gero praktikak eta bar. Oso numero handia da. Hori alde batetik, baina gero ingenierok ere behar ditugu. Eta ingenierok oso profil desberdinetakok, zatio badaude elektronikok, telekomunikaziokok, mundu elektroniko horrek ikaragarrizko beharra sortzen nahi da. Esaten nahi da ez, matematikok izango diela biharko programadorek, big datako mundu hori dana, eta bar, hor profil teknologiko espezialista bat behar da, ez dezagun aztu hizkuntzak jakin behar dituztela baita, eta talden daudela lanen, baina ingeniero mekanikok ere beharko dira eta industrialak, eta bar, gure sektorekatik ingenieritza behar du batez ere gehien. Eta esaten denalako, zuk karreran berdin doze espezialidade, baina ja, ezagutza base hori hartu dezu, eta orain ikasten hastentzea lanen. Txip hori eukitzea oso nada. Base hori hartu dezu karreran, eta orain ikasten hastentzea lanen, ez? Eta baino, base hori izan dira ingenieritzakoa. Gero produktu batekin lanen behar dezulako teknologikoa dana. Eta horietan, betire, batzuk ikiko dute bezerokiko erlazio handigo bat edo gutxigo, orduan beraien gaitasunek eta izan barko die modu batekok, edo espezialistagok, eta orduan metikulosogok, analistagok, eta izan barko die, baino, ingenieritzako profil hori. Eta arlo guztitakok, elektronikok asko eskatzen die, gutxi daudelako. Dano juten geha, elektroniko behar ditugu, zatio, unibertsitatea jutentzea, eta elektronikako gradun daude 10, 15, eta ja empotrados, embebidos, miseko masterrak eta begiten dituztenak, juten geha rifatzea enpresak, zetik oso gutxi daudelako. Mekanikako klase batea juten bali mazea, pila bat daude. Orduan hor, beste jolas tipo bat daukezu, jolasteko gaitasun bat daukezu. Orduan, pixkat hori. Gutxi gara bera, hola, eta betire, danak hizkuntzakin. Eta hori, ez dezaun ez dauki bildurrik, esateko 2 urte noa Parisera lanera. Eta han esperientzi bat hartu behar dut, eta gero handik, igual, ez dakit, jungo naiz Irlandara. Eta Irlandatik bueltatuko naiz etxea. Edo ez dauket inungo arazoi, kastelenetik ostegune hartu, eta urrungo sigila betetan, Belgikan lan naiteko, eta etxea bueltatuko naiz. Piskat, mobilidade horri dauken jendea ere bilatzen da, desente, bai. Hori arazoi izaten da askotan. Javier. Yo sobre esta parte sería crítico con los que no están aquí, es decir, vuestros clientes. Yo creo que intentamos contestar una pregunta que nosotros debíamos ser un consultor especializado, no un consultor de primer nivel. ¿Qué estudio? No, eso dímelo tú. Luego ya te intentaré llevar, convencer. Y yo creo que estamos ante, generaciones en las que esa cuestión es casi por, qué hace la cuadrilla, dónde van los otros. No hay una visión crítica, es decir, voy a tener un conocimiento del mercado de trabajo, que hay suficiente información en casi todos los sitios, para poder tener una visión crítica de qué está pasando, cuáles son las ocupaciones, cuáles son las competencias. Entonces, yo creo que sería crítico para que vuestros clientes acudan a vosotros como clientes, primero tienen que ser maduros como clientes. Y a partir de ahí yo creo que sí, en estos momentos tenemos una posición en la que yo reivindicaría aquello que creo que se ha perdido, lo vocacional. Seguramente que con toda la oferta hay algo que a ti te gustaría hacer. Desde luego olvídalo de clasificar como una ocupación, porque desgraciadamente esto ya ha pasado. Ahora hay un conjunto de competencias que son criaturas de muchas ocupaciones. Eso es lo que tienes que identificar. Y luego es verdad que tiene que haber una cierta dosis de pragmatismo y que probablemente los mayores culpables somos, no sé si vosotros, pero sí los que ejercemos de padres y madres. Y dices, chiquillo, ¿dónde vas? Espera, primero asegúrate que esto te va a hacer un hueco, ¿no? Entonces, ahora mismo tenemos, yo creo que usuarios muy misionarios en cuanto a una decisión importante para ellos, un sistema de información que sí permite tener una visión de qué es lo que puedes hacer y qué se hace en cada una de esas cosas, y tienes que ejercer algo de vocacional. Y yo creo que ahora mismo, y lo mencionabais, el sistema educativo te da opciones, y ahí es donde yo creo que sí que está vuestro valor añadido. Es más valioso el grado X que el grado Y en esta universidad o en aquella. Introduzco la variable voy a una formación dual, por tu perfil puede ser. Yo creo que en estos momentos esa es labor importante para vosotros, pero siempre y cuando os vengan clientes un poco
que son clientes, no que los tienes que coger casi desde el principio y saber dónde le encajo a esta criatura, ¿no? Entonces, me parece que en estos momentos el sistema, de nuevo, no es un sistema que nos deje pues, a demasiadas incógnitas, está bastante vertebrado y yo creo que tiene encaje siempre y cuando bueno, pues se cumplan estas mínimas premisas. Pixkat hortik jarraituta baita, nik uste, bueno, batxillergoan zaudeten orientatzaileek ja oso bideratuta zaudetela, ez? Osea, esan, zientzietako alorra hartu baldin badezu, ba, hortikan jungo da. Humanitateara jun baldin bazea, salto egitea zailagoa izango da. Orduan, bai pentsatzen dut, galdera, orientazio, ariketa hau, pixkat goizo egiten hasi behar gehala eta beti ekilibrio hori mantenduz. Zein da zure pasiboa oso ondo dago, baina guk zer dakagu gure inguruan, ez? Eta zeintzu dira enpresa eta erakunden behar izanak. Gaur eman dizkigute, baina de todo el territorio, ez? Azkenean kontutan eduki behar deguna da nun halko gehan sartu, eta zein izango dan bizio global bat izan da mundu honen etorkizuna, ez? Esate dutena, ez? Mirar global e actuar lokal. Eta kontutan eduki behar dugu hemen ze pasatzen da, baina kanpuan teknologiak ze abiadura dakarren, ez? Porque guk hartuko dugu, edo edango dugu hortik baita, orduan, nik uste dut hor, erne egon behar gehala, adin goizago, ja batxiergoan sartu aurretik baita, hor link bat sortu beharko genukela eskolekin bideratu aurretik, eta erne egon behar gehala, ze pasatzen den gure inguruan, baino haratago baita. Danok hitz egin duzue teknologiari buruz, baina ia ez duzu aipatu humanitateak. Zein izango litzateke, zein izan daiteke humanitateko papera guzti hortan, ¿no? Habéis hablado de la tecnología, los ingenieros, con las humanidades, ¿no? En este nuevo contexto, mirando un poco a futuro, ¿qué pasa, no? ¿Cuál puede ser su aportación, ¿no? En toda esta transformación? Pues ayudar en la transformación. Digo, porque hay mucho educacional que también estará en esa parte de humanidades, ¿no? Y, bueno, creo que algunos sentados aquí, o sea que... Sí, pues, con más razón. Ni bai. Arraizkenako nik junez pixkat eta hori bai espezifikatu dut, horonan kasu nahi nintzela, konstiente izan behar gea, ingeniero elektroniko-mekanikon zenbakita zitzeiten eginenen bezala, adibidez, enpresa industrialetan, produktu teknologiko bat daukeunen edo produktu industrial bat daukeunen, portzentai handina eskatzen dena dela ja ezagutza teknologiko hori dauken profile. Orduan, gehiago gustatu edo ez, azkeneako hautaketa arlon kopuru handina hartzen duen edo portzentai handina dauken profile hori da. Horrek zesan edo ez da hola kabidaik humanitatea arloko pertsonantzat, klaro baietz. Inigo kere esaten zuen ez, laugarren ezea hortan, talde hortan, beti hon behar da aspektu hortan. Ez da, gaina, gero hori ere baita pixkate esaten gendunan hildoa, dan ez da enpresa industriala. Bai jakin behar dugu Euskal Herriko tejidu potentena, industriala dela. Orduan, profil konkretu bat eskatzen nahi gala. Baina beste sektore asko daude. Eta arlo profil humanistako pertsonak hor ikaragarrizko lana dute. Enpresa industrialetan portzentai txikigo baten, baina badaude arlo oso espezifiko, gaina eskatzen dena espezialistak izatea. Osa, zuk hautaketako arloan pertsona bat eukibarra daukezu psikologoa dana eta pertsonak irakurtzen dakina. Eta hori bai edo bai behar da, bai bain eta bai bihar eta urrungo egunen. Baina pertsona horrenkatik beste 10 edo 15 ingeniero behar dituzu produktun lanen. Hori ere baita konstiente izan behar geha. Baina hor gero industriaz aparte, beste sektore asko eta asko daude. Orduan, ni pixkat nahi zentratzea gurea, gure etxeko arloa. Erantzuten, konkretuk izaten zendu nahi baita, aizkeneako berdinagoaz. Humanistak ere espezialistak izan behar dute beren. Izango da espezialista bat marketingen, izango da espezialista bat pertsonan arlon, izango da espezialista finantziero bat, izango da espezialista bat, ez dakit, soziologian edo dana dalakon, ez? Eta hizkuntzak izan beharko ditu, eta lan egiteko gaitasun eduki beharko dut alden, eta ikasketa konstante bat eukitzeko aukera, gaitasun. Orduan, ezkeneako, batzuk teknologia batez jakingo dute, eta beste batzuk beste teknologia batez, bai? Pixkat, teori mantentzen da.
bakarrik, tejido industrialen arlo espezifik hori ezagutzana eskatzen dela teknologikoa propioki izan dira, gehien bat. Bueno, eta gero, niretzat ez direla libratzen, humanidadeko ikasketak ere teknologia erabili behar dute. Abokatu batek teknologia erabiliko du, marketingetik teknologia erabiliko du, pertsonen arlotik teknologia erabiliko du, hori da bat. Gero bestea da, nik uste perfil hibrido horiek ere, gero ez da izaten da ingeniero, guk hemen, eta Gipuzkoa eta igualen sektore industrialetako kulturan, ni ingeniero ez izan da, ikusten dut dagoela erabaki gehiegi ingenieroen esku. Ematen da, boterea daukene edonor, ingeniero izan behar duela, bestela azke produktutaz ez daki. Eta horre, aldaketa bat ere egin beharra, eta diversidadea bilatu, eta horre adibidez, inglesak eta mundu anglosajoia gure oso horreti dijoa, eta horre zuzendari eurokor bat izan daiteke filosofoa, eta ikusten dituzu, eta guke joan ere salto kultural hori egin berdegu, ematen hemen ingeniero izan behar zerala zuzendari eurokorra izateko, eta hori gure etxeko lanak ere badira, hori nola aldatu, eta nik ez anistasuna eta diversidadea hortan dagola kreatibitatea, eta hori demostratuta dago, diversidade anistasun gero ez da gehiago egon, geroz ez da produktiboak direla ekipoak, baina hori ere gure etxeko lanak ere badira. Horre batzutan enpresak ez gara impermeableak oraindik aldaketa horietara. Eta hor, arte ederreko pertsona batek ere badu zer izan komunikazioan, produktoren diseinuan, asko dago digital mundu honetan, asko dago impacto egitean, desberdina nola zaren komunikazio oso importantea da, eta hori oso habilidade humanistak dira. Eta gero gugarik gure liburuarekin, dala sektore industriala, hemen daudo, sektor bio-sozio-sanitario hori, edukazioa, administrazio publikoa ez da libratuko, baina baita ere, cambio generacional en la administración pública, la digitalización en la administración pública, muchas cosas, eta el mundo es muy amplio. Nik uste baita, enpresetatik aukerak eta prozesu horiek egiten diranean, postu bat definitzeko orduan, igual kompetentzietan gehiago zentratu behar gala. Puestua titulo bat eman biharrian bakarrik, Iñigok esan duen bezala, ez? Para esto ingeniero, para esto ingeniero. Bueno, ze jakin behar du pertsona honek egiten, eta bilatu dezagun, obviamente, kontutan euki behar digula hard den partia, alor batzutako, eta ezin da aldatu. Baina, hauz nago hortan Iñigokin, beste kasu askotan, titulitis hortan pekatzen dugula, ez? Eta oso baliagarria izan lehikela talde berdinean, pertsona, talde multidisziplinar hori sortzia, aberastasun hori emateko, eta ikuspegi berri bat emateko. Hor eukiko dugulako benetan proiektu hortan diferentzia markatzeko aukera. Orduan, kompetentzietan gehiago zentratu, tituloetan horren beste zentratu biharrean, igual, ez? Mindset hori. Hori lana baduko. Yo aquí me posiciono con todos. No sé si es en los últimos casos, pero casi siempre ha sido así. La persona responsable del Banco de Inglaterra se le exigía que tuviera conocimientos de filosofía. Bueno, ¿a qué voy? De alguna manera lo que tenemos que transmitir es que más allá de las necesidades operativas que en cada momento tenemos que tener nuestro pozo humanista, si no esto no tiene mucho sentido. Si estamos hablando de los grandes retos que va a tener el mercado de trabajo, como tengamos unas anteojeras que solo pensemos en nuestra ocupación, pues nos van a pasar por encima todos esos problemas, ¿no? Si tenemos que ver cómo somos personas críticas que contribuyamos a un reparto de la riqueza en el que pues la reversión a la tecnología vía capital se coma todo y no, pues vamos a tener una sociedad poco realizada. Entonces, si no somos capaces de ser personas que contribuyen a la toma de decisiones a las empresas, y eso, para bien o para mal, pues no es 100% lo que habéis comentado, conocimientos informáticos, conocimientos de ingeniería, es eso. Pero no sé contestar a Begoña a su pregunta. ¿Cómo lo interiorizamos para que no sé si es en un módulo o en varios módulos, todos nos vayamos con esos refuerzos humanistas? A mí me gustaría, le copio al director general, al gerente de Orbea. El gerente de Orbea, él es sociólogo como yo, ¿no? y él dice de una forma muy provocativa, yo me dedico a mirar por la ventana
y a cuál más, y a molestar lo menos posible. Entonces se dice que es sus dos... entonces, cuando dicen mirar por la ventana, ¿qué es? Pues para Orbea es muy importante saber leer las tendencias sociales, que si la mountain bike ahora lo importante es la experiencia de no solamente el producto, sino tienes cómo lo vendes, bueno, gizarteko tendentzia sozialek ez badituzu jakiten irakurtzen eta saltzen eta hori martxan jartzen, zuk izango duzu oso elektroniko onak, ez dakizen motorean eta sensorizatzen zure bizikleta, baina mirar por la ventana oso importantea da. Nolabait, erak esan zuten, guk mountain bikeko olatua gainetik pasatzen digun eta ordaindu genduen. Txirrinda elektrikoarena hortxe egira saiatzen, baina hortarako tendentzia sozialak irakurri behar dituzu, eta modu humanista oso zabal batean. Eta bestea da, molestar la menos posible esaten dut, delegatu, konfiatu, eta ez dakitenei utzi lan egiten, hori ere importantea dela. Horrekin. Oso ondo, nos quedamos con eso, mira por la ventana, mai hortan, eta, ematen dugu pixkat pausua galderai, zalantzak edo gauzak nahi dituzun aprobetxatzeko 10 minutu horiek dauzkagunak kafea baino lehenago. Yo quería hacer un apunte. Cuando habéis dicho qué sentían las personas, ¿no?, cuando se les exigía preparación, desde el punto de vista, o sea, de lo que nosotros recibimos, por lo menos yo he recibido desde mi papel de orientadora, es angustia total. Cuando vienen las personas diciendo, necesito un grado superior, porque si no, si en 2 años no lo saco, me van a echar de la empresa. Y hace un montón de años que no estudio, entonces no me veo capacitado, preparado. Entonces, pues tienes que animarles y tal, pero se vive verdadera angustia. Ese apunte quería decir. Un poco desde la experiencia que comentabas, Íñigo, ahí. Además, eso tenemos que cambiarlo. Sí, eso sí que tiene mucho que ver con cómo cambiamos la relación también con los centros formativos, ¿no? Porque parece que vamos a una formación muy formal, tengo que darte un sello, certificado oficial, y entonces tiene que ser no sé cuántos créditos, y entonces entramos en una rueda donde tenemos que cambiar ese modelo, hacer cosas mucho más modulares, mucho más fáciles, más rápidas, más frecuentes, porque si no es como, ahora me toca dar el salto mortal que no he dado en toda mi vida, ¿no? Son esos superhéroes y supermujeres, o superhombres, lo que toque. Profesional, hablamos mucho de la salida de grados, hablamos mucho de competencias transversales, hablamos mucho de competencias lingüísticas, hablamos mucho de creatividad, hablamos mucho de talento, hablamos mucho de tener una visión estratégica de futuro y de mirar a una visión global, pero existe para mí, esta es mi impresión personal, que existe una gran desconexión con lo que educación verdaderamente está trabajando en estos momentos en la ESO y en el bachillerato. Cuando hablamos de orientación, en bachillerato no hay hora de orientación. Los orientadores tienen 700 alumnos para dar una respuesta a estas ambiciones y obviamente es por donde hay que tirar. Existe una gran desconexión, digamos, que entre el sistema arreglado y luego toda la oferta formativa que se está dando tanto en la FP como en el bachillerato, en la universidad. Nuestros niños y niñas en primero, segundo de la ESO y luego ya un poco mayores en tercero y cuarto de la ESO siguen teniendo unos programas curriculares que asfixian y verdaderamente estancan cualquier creatividad. Siguen estudiando con un formato igual que al que estuvimos estudiando nosotros hace 25, 30 o 40 años. No se da ninguna oportunidad de flexibilidad curricular, no se potencia el talento, se apaga muchas veces la luz de estos niños adolescentes que vienen ya apuntando, despuntando curiosidades e intereses diferentes. Y por eso me hubiera gustado que hubiera habido alguien de educación, porque pienso que no es una cuestión de trabajarlo a partir de los de 18 o 19 años, sino que es verdaderamente algo que tenemos que cambiar de raíz. Y todas estas miras que estamos teniendo y toda esta visión global y anglosajona, que está todo muy bien,
también se está dando en otras etapas previas y en eso yo encuentro una gran desconexión. Gracias. Bueno, yo creo que igual en la siguiente mesa, ¿no? Pues también habrá cuestión, digo, recogiendo, ¿no? tu petición, creo que igual la siguiente mesa después del café podemos también recuperar, porque habrá agentes de educación, ¿no? Y creo que igual ahí puede haber más conexión. Sí, no, Javier. No voy a poder, más allá de secundar lo que has dicho, en los escenarios que te he comentado que en Lanbide se han hecho paralelos a los modelos econométricos y de proyecciones, creo que en los 2 últimos años se ha hecho reuniones con agentes sociales para analizar distintos problemas encapsulados, que si gobernanza, que si empresa, que si tecnología, y algunos eran educación. Y se apuntaba a lo que tú estabas comentando, que las fases previas, antes de lo que pueden ser grados ya universitarios FP, el modelo que teníamos, casi repito tus palabras, encapsulaba, encorsetaba demasiado a las personas y les impedía pues, ir como representantes de ese nuevo modelo global. Es verdad que algo habrá que hacer, no soy una más capaz para decirte que eso se ha debatido, no sé qué resultado ha tenido, pero sí que había esa sensibilidad. Y otro reto será la respuesta a la diversidad, porque obviamente todos queremos buena gente y buenos profesionales, pero también tenemos que tener esa creatividad a la hora de pensar cómo responder a la diversidad del alumnado. Porque diversidad hay mucha y no todos tienen las mismas capacidades para llegar a adquirir ciertas competencias. Es decir, hemos de ser también creativos a la hora de plantear qué podemos ofrecer a este gran espectro de alumnado, que es mucho más del que pensamos. Perdona, Susana, paro registrado. Todos los meses os bombardeamos con ese maldito dato que nos... 115.000 aproximadamente. En línea de lo que estás comentando, 115.000 no son todos ni puras sangres, ni galgos, ni caviar. Nuestros clientes son clientes complejos. Entonces, si no atiendes esa diversidad y si no te das cuenta que como sociedad se nos puede quedar mucha gente en la cuneta, bueno, pues hay que hacer algo, y yo no sé si es que habrá trabajo para todos o rentas básicas, pero sí como sociedad pues tenemos que tener en cuenta esa diversidad, que todo el mundo no está a la altura de incorporarse a un mercado de trabajo que requiere pues algo de las cuestiones que hemos hablado. O puede estar, pero ¿cómo debe de estar? ¿O cómo podría ser? Que se integre. Aquí. ¿Alguna galderaren bat? A ver, quería hablar con Javier Pellamasno, de Lanbide. Bueno, nos encontramos casos también de gente que está trabajando en un empleo que no es acorde con su cualificación porque necesita ganar dinero para vivir y no puede acceder a puestos de su cualificación, precisamente porque está trabajando. Necesita dejar de trabajar para poder acceder, y eso nos pasa con Lanbide. Entonces es algo que yo no puedo entender. ¿Por qué no se deja acceder a esos puestos de mejora de empleo estando trabajando, aunque sea de camarero, para poder vivir? Me vas a perdonar, no es que no le quiera contestar, necesito tener algo más claro para poder contestarte. Hay ofertas, de todas formas, tomo nota, lo hablamos luego. Hay ofertas en las que tú quieres entrar y no te deja porque estás trabajando, tienes que estar en paro. Pero claro, la gente necesita trabajar para mantenerse. Entonces, y eso yo lo he hablado con gente de Lanbide y dice, es que desde arriba está hecho así, es algo que han pedido. Entonces tú como, no sé si eres más jefe o lo que sea. Por eso a ver te lo si digo, das la orden de cambiar el porque botón. Precisamente eso le ha pasado a mi hijo, lo digo por propia experiencia. 4 puestos de trabajo no pudo acceder porque estaba trabajando de camarero. ¿Entiendes? Teniendo una cualificación. Entonces, bueno, si puedes hacer algo... No viene a cuento. Tenemos muchas áreas. Yo trabajo en un departamento muy concreto de Lanbide. Bien, pero bueno, luego tomo nota. Algo sí me gustaría hablarlo contigo, ¿vale? Ekarpenaren bat, galderaren bat, ja bukatzeko, bukatzen. Bueno, hemen uzten dugu, mila esker denoi, mila esker Inigo, Arbine, Javier eta Mireia, zuen ekarpenak eta zure erreflexioak partekatzeko, eta, bueno, espero dut oso interesgarria esan daitekela zuentzat ere. Oso ondo.
Kaixo berriro. Tira, pentsatzet kafetxoakin, batzuk oraindik aizate. Gauzak desberdin ikusten direla, ez? Kafea ondoren, energia berrituta, eta, bueno, utzi dizkigute lanak, ez? Lehen izan ditugun islariak, hainbat erronka jarri dizkigute mahai gainean, eta tira, hemen irten dan moduan, behar bada oraintxe ez dugu landuko, ez? Hezkuntzan lehenengo urte horietan nola egiten den, gure kasua unibertsitatea da, baina bai saiatuko gara hainbat galderei baita, bigarren zati horretan irten diren hainbat galderei erantzun ematen. Ez dakit ezagutzen duzuen Mondragon Unibertsitateko eslogana edo lema. Azkenengo 2 urtetan, esaten ari gara, learning from reality. Eta zer da hau, edo zertan gauzatzen da hau. Bueno, guk esaten dugu garela unibertsitate praktikoa, eta honen atzean, nolabait hainbat aldagai desberdin sartzen ditugu, ez? Sartzen dugu baita ere berrikuntza, irtengo dira hemen baita hainbat komentario, dualaren inguruan, erronketan oinarritutako irakaskuntza, nolabait ere, beti ere, bultzatzen ditugu irakaskuntza metodologia desberdinak, lehen komentatu dugun hildotik, garatzeko beste kompetentzia batzuk, ez? Teknikoak diren kompetentziaz gain, beste kompetentzia batzuk garatzeko, ez? Orduan, bueno, pixka bat aurkeztuko dizuet nortzu dauzkagun, mahai inguru honetan. Kasu honetan, fakultate desberdinetako koordinatzaile akademikoak ditugu gurekin. Nekan Errasti, bera Mondragoi Goi Eskola Politeknikotik dator, ingeniaritzako arloetatik gehien bat. Mikel Mesonero, bera enpresagintza arlotik dator, kasu honetan enpresa arloa, ekintzailetza, ikusiko dugu, bi arlo horiek. Arantza Ozaeta, bera humanitateak, lehen komentatu dugu pixkara astuta dagoen alderdi hori, baina saiatuko gara hemen ere horren garrantzia eta beharra ikusten. Eta kasu honetan Alex, bera dator behar bada ezagunago da, telebistata ikusten badezue Basque Culinary Center, Masterchef eta horrelakoetan. Eta bera dator sukaldaritza, gastronomia zango dugu fakultatetik. Orduan, hasiko gara, behar bada esan dizuet, unibertsitate praktikoa garela, baina, unibertsitate praktikoa izate horren atzean, ez, egongo dira egiteko modu desberdinak, eta batez ere helbururekin, ez? Lehen irten zaizkigu hainbat etxeko lan, nolabait eskatu digute enpresak behar dituztela perfil desberdinak, behar dituztela nolabait gaur egungo erronkei aurre egiten dakiten perfilak, fleksibleak, dinamikoak eta guzti hau nola lortu, hori izango litzake galdera. Saiatuko gara ikusten, Mondragon Unibertsitatean dugun eredu honetan, nolabait duala, erronketan oinarritutako eredua, praktikuma, gradu bukaerako proiektuak, pixka bat nola lortu dugu, nola ari garen hori bideratzen eta nola ari garen lan egiten. Nekane, behar bada zuen esperientziatik. Bueno, gure kasuan nik pixkate formazio dualaren inguruan hitz egingo dizuet, ez? Hor dauden hainbat baliabide metodologikoetatik, bagian gure kasuan ingenieritzatan nabarmen bultzatzen ari garena formazio duala da. Unibertsitate bezala bultzatzen ari gara, ez? 7 titulo dauzkagu formazio dualeko zigilua edo ibilbide hori eskaintzen dutenak, baina ingenieritzen kasuan 9 gradutatik 9 eskaintzen dute ibilbide hori, orduan ikuste dut hor zer esana badaukagula, ez? Esan duzu ikasketa praktikoak, noski baietz, eta learning from reality horrekin gelditzen naiz, ez? Realitatea gelara ekarri nahi izaten dugu, eta hezkuntza eremu natural bat unibertsitatea dela badirudi, eta bada han egiten da, ez? Hezkuntzan ematen dugu, ikasketa ikaste prozesua bertan ematen da, baina realitatera benetan hurbildu nahi baldin badeu,
gelatik kanporatea beharra dukeu. Garbi dago, bai ikastetxetara, bai enpresetara, bai erakunde ezberdinetara, baina gelatik atera behar ditugu ikasle horiek. Orduan, formazio dualaren bitartez hori aurrera ematen saiatzen gea. Bai, gure ikasleek esperientzia erreal bat bizi dezaten eta benetako erronkei aurre egin diezaieten egunerokotasunean, ez? Lanbidearen benetako bizipena izan dezaten. Eta hori albideratzen dugu gure ikasketa gehienetan zehar, ez? Ikaslea poliki-poliki barneratzen doa enpresa, erakunde edo ikastetxearen munduan, bertako arazoak, egoerak, egunerokotasuna ezagutuaz, eta horri aurre egiteko behar ditunak berak ikuste ditu guk klasean esan gabe, ez? Guraso egiten duen bezala semea izan, ez izu hau egin, ez izu aurre egin, jauk esaten dugu gure esperientziatik, baina beraiek ez daukate esperientzia hori. Ba, ikasleekin gauza bera da. Ez da berdina guk esatea enpresan hau eta hau egiten da, edo eskola baten hau eta hau eskatuko dizute, edo eskolara joan, enpresara joan, eta haiek eskatzea egunerokotasun hortan, ez? Orduan, postua garbia da uste Mondragon Unibertsitatearen kasuan, guk eskolaren kasuan, eta horren adibide dire, kurtso ontxe hasi berri deu, eta graduetan dauzkagun ikasleetatik, 120 dagoeneko formazio dual hortan martxan jarrita dago. Hau da, guk bultzatzen dugu, eta ikasleek ere balio hori ikusten diote. Gainera ez da gauza berri bat, ez Mondragon Unibertsitatean, eta ez Goi Eskola Politeknikoan, ez? Betidanik egondan ekimen bat izan da nolabait, baina azkenengo urteetan hartu duen balioa izan da enpresan, ikastoletan, erakunde ezberdinetan egiten duten lan horrek errekonozimendu akademikoa daukela. Eta hori da pixkat balioan jarri dena azkenengo urteetan, ez? Eusko Jaurlaritzak lehengo urtean egin zuen protokolaren bitartez, nolabait, momentu hortara arte, ezik eta formazio profesionalean zegoen ibilbidea unibertsitatera ekarri du. Balioan jarriaz, enpresa munduan edo erakunde munduan egin daitekeen lan hori eta guk horri garbi eutxin diogu. Bai, zor, pixkat gaiztoaren galdera egingo dut. Egizu. Unibertsitate purista bat baldin bagina, esango genuke hori egiten baldin badugu, nolabait ezagutza teknikoak ez dira galduko? Ezin dira galdu. Ezin dira galdu, ez? Hor dago, azkenian gaur goizian urten da, bai, ezagutza teknikoak ezinbestekoak direla, baina beste hainbat gauza lortu behar ditugu ikasleengan, ez? Eta beste gaitasun guzti horiek, klasean kontatu egin ditzazkegu. Eta, sortzen ditugu eremu virtuala kasu askotan, o eremu simulatuak horrek lortzeko. Baina, lehen esan duten bezala, ez da berdinak guk irakasle bezala horrek esatea, edo eta zure arduraduna den batek, ez? Eskatzea eta bizipen hori zuzenean izatea. Eta kompetentzia teknikoak hor daude egongo dira, baina lortzeko beste forma bada. Ez ditugu alde batera uzten, baizik eta lantzeko era aldatzen dugu. Oso ondo, eta hori ingenero batek esaten. Bueno, Mikel, eta behar bada, ze beste modu desberdin dauzkagu baita praktikotasun hori aurrera eramateko? Bai, nik lehenengo eta pixkat nekane hartu dauen hildotik eta pixkat gehitzearen zuk esan dezu ez, Learning from Reality dara gure leloa, nik uste praktikotasuna eta enpresetatik, erakundetatik gerti egotea beti egon izan da. Ordo nik ikasi nun gure unibertsitateen eta ezagutzen dut nahiko gure, nik uste lehen bai praktikak, bai proiektuak, asko zeuden lotuta kurrikulunarekin, ez? Esperientzi bat daukezu eta hori zure kurrikulunare ematen dezu eta esan dezakezu praktika batzuk indituzula. Nik uste dut oin enpresak, eta lehen ikusi dugu izen, asko aipatzen dute gaitasun kontua. Orduan, ezagutzak importanteak die, baina orekatu inbarritugu gaitasunekin. Eta gaitasunak garatzeko aukera honena gure ustetan da errealitatean, egoera erreal baten aurrean jarritzea. Orduan, nik uste dut oin guk bebai salto bat emieten ari gara, nola gaitasun horiek, enpresa baten, eskola baten egonda, nola beraiek konstiente izan daitezken bere gaitasunak nola hartu eta nola garatzen dituzten. Eta netzako, guretzako eta unibertsitate bezala fokoa desente aldatzen du. Ze ja ez da ni juten naiz departamentu batetara kontabilitatea eta errekonozitu egiten dizut kontabilidadea dakizula. Baizik eta zu zaude talde baten, adin ezberdinetako jendearekin, eta nola ni badakit zure zaugarri pertsonal edo gaitasun bat talde lana izan behar da, bain behar dizut pentsarazi, hausnartuarazi nola talde lan horretan egiten zea. Hori horrela izan da eta pixkat aipatzeko duala erronkantan oinarritatuko metodologia ez da guk jartzen dugula iruditzen zegulako modan dauela edo la izan bardalako, baizik eta benetan pentsatzen dugulako dela beraien profila hobetzeko.
Nekan esan duen azta parte, bueno, nik uste eskoletan aituko zen duten, proiektutan oinarritutako metodologiak, erronkatan oinarritutako metodologiak, arazoetan oinarritutako metodologiak, bueno, gu olakoak erabiltzen ditugu. Baina muinean hor dauena da, alik eta egoera errealan baten jarri, eta ea ikusi ikaslea horren aurrean nola garatzen dagoen. Eta niretzako horrek dauken elementu importante bat da talde lana. Azken batean, zu jartzen baldin horreka, enpresara juten dianen, zuk ez dezu ikusten nola interaktuatzen duten besteekin. Baina berriz, gelan baldin badaude erronka baten aurrean, presiopean, askotan presio egoten dalako, ikusten dituzu talde lanean, gu askotan gea behatzaileak. Azken batean, egoten gea, eta ikusten gea nola arazo baten aurrean, erantzun ematen dieten. Eta horrek input asko ematen dizue, ikasleari, laguntzeko bere gaitasun horretan. Orduan, nik uste eskolatan PBL, eskolan, ingenieritzan PBL asko erabiltzen du, problem, gu asko deitzen diogu erronkatan oinarritutako metodologia, arantxa eta alesek, antzeko, baina, bueno, funtzean da, alik eta egoera erralen baten jartzea eta ikustea nola erreakzionatzen. Hor lehen irten dan beste kontu importante bat zan, eskatzen dituzten perfilak diela disiplina desberdinen artean mugitzen dakitenak, eta egoera erreal horietan pentsatzen dut hori bilatzen dela baita ere, ez asignatura estankoetan mugitzea, baizik eta... Hemen fokoa ez da nik ezagutza ezberdinekin erronka bat antolatzen dut. Hori izango litzateke ikusteko era bat, ez? Hori da poko kosmetika edo makillaje dana, baizik eta kontua da erronka bat dau, eta ni nola aditu bezala, irakasle bezala, ezagutza ezberdinak batzen ditut erronka horri erantzun bat emateko. Hori guretzako irakasle bezala, hor bauzkeu, gure irakasle batzuk fakultateko hori bizitzen nahi diena, lehenengo mailan. Bakoitza daki zati batetaz, baina... Bueno, ni uste eskolatan bebai, ni behintzat ezagutzen detena olakoak bebai, ez da uste metodologi berri bat, baizik eta gu adaptatzen dugu gure egoetara, eta sobreto kanpotik eskatzen diguten. Arantza, zuen kasuan, hezkuntzan? Bueno, badago nolabait korronte oso bat, formazio zientzietan, zeinek formatzen du eta zertarak formatzen du, ez? Eta nolabait dualidade batean bizi izan gara, ez? Nolabait mundu teorikoa eta mundu praktikoa, ez? Eta artikulazio berri bat dago honetan, ez? Apurtu da, ez? Teoria unibertsitateak ematen du eta praktika gero enpresak edo gure kasuan ikastetxeak edo komunikazioko erakundeak, ez? Osa, nolabait dualidade hori gehiago ipintzen da, olako harremanetan. Eta hau da, ekarpen handi bat, eta oso momentu interesgarria bizitzen ari garena gizarte moduan, ez? Osea, nolabait, badago aldarrikapen bat eta balioan jartze bat praktikoek egiten dutena, irakasleek egiten dutena, enpresan egiten dana, eta testuinguru horiek balioan jartzea, osea, ofizioak, ez? Erakutsi dizuna, hori transmititzea, ezta? Ze unibertsitateak ezin dugu, ez? Ofizioaren, ez dakit, esperientziaren bidez ikasi duguna, ez? Nola kudeatu klase bat, nola egin aurre gatazki, nola harremandu gurasoekin, ez? Eta enpresetan, beste 11, ez da, nola kudeatu estres egoera bat, nola erabaki azkarrak hartu, nola oinarritu erabaki horiek, ez? Orduan, hau da, momentu honetan bizitzen ari garen aberastasun bat, ez? Balioan jartzea testuinguru erreal, profesional errealak, eta artikulatzea testuinguru akademikoekin. Orduan, duala da, plataforma bat, nolabait, ez dakitez, gaur egun, ari da, ez? Dimensio bat hartzen, gure unibertsitatean historia luze bat daukagu honekin, ez? Gure bokazio kooperatiboagatik eta gure historiagatik. Eta honek eskatzen duena da, artikulazio honetan, nolabait, unibertsitateok ere, beste eskatzen digu beste modu batean antolatzea, zer dan ikastea eta zer dan irakastea, ez da? Eta gaur, igual, hau da, dagoen galdera handi bat, ez? Eta zuri ere, apur bat, zer eskatzen diogu hezkuntzari, ez da? Nola aldatu da, gure 21. mende hasiera honetan, zer dan ikastea eta zer dan irakastea, eta zein dan bakoitzaren rola, ez da, unibertsitatearen rola, edo eskolaren rola, edo... Orduan, unibertsitateok ere nolabait egiten ari gara mugimendu bat, lan egoerak, lan egoera komplexuak, zekuk azkenean komplexu, oso mundu komplexua bizi dugu,
horiek hartzea ikaste gelara, ez? Eta Mikelek esaten zuen, erronka edo dilemak profesionalak, edo arazoak, proiektuak, ez? Apur bat, egiten duguna da ikastetxean edo enpresan edo egon leikezen problematika ahalik eta realenak ekarri eta erantzun modu begirada ahalik eta disiplina artekotik, ez? Eta, bueno, ari gara oso momentu polita, oso momentu mugimendu handia daukagu unibertsitatean, ze ari gara, noski, ikasten hau egiten. Ze, nolabait aldatu dira ikasteko moduak, irakasteko moduak, eta guk ere, profesionalki, ari gara momentu hori egiten, ez da? Osa, gehiago, nolabait, bi testunguru horiek, ez? Testunguru profesionala eta akademikoa, nola uztartu, nola artikulatu, nola lortu ikasleak egin dezan ahalik eta esperientziarik osoena, ez? Eta honek daukan interesa da, azkenian, ateratzen direla karreratik esperientzia profesional batekin, esan dezagun, ez? Osea, nola, lanbidean hasi aurretik ja egon dira lanbidean, ez? Eta horrek eragina dauka, ikusteko gustatzen zaien edo, ez? Karrera. Osea, azeleratu egiten du, ez? Azeleratzen du. Eta, bueno, gero hitz egingo dugu, ez? Honetaz, baina oso importantea da, ez? Eta orientatzaileok oso rol importantea daukazu. Pentsatu, 20%, ez? Ikasleen 20%, ez duela asertatzen, ez du asmatzen lehenengoko aukeran. Azkenengo 3 urtetan, 20%aren bueltan da, ez duena lehenengo titulazioan ondo asmatzen. Orduen, dualak, esperientzia errealak, klasera ekartzea, guretzako dira, nolabait, azeleratzaileak, lanbidearen inguruko ezagutza azeleratzen dute eta laguntzen digute, pentsatzen dugu, ikasleak egin dezan, egin behar duen hori, modu bokazionalean, edo hemen aipatu da ez, egin dezala benetan gustatzen zaigena, ze gradua izango da, lehenengo egiten duena. Lehen irten da, enpresatatik baita, komentatzen zuten hor dago esalditxo bat esaten dela fail fast, learn fast, lehenik eta, geroz eta azkarrago, probatzen dugula zerbait, geroz eta azkarrago ikasiko dugu, ez? Alex, eta zuen kasuan? Bueno, gure kasuan, izan geha azkenian laugarren fakultatea sortu dana, karrera berri batekin, ez bakarrik unibertsitate hontarako, baizik eta estatu mailan ebai, gastronomia mailan ez egon olako karrerek eta noski oinarrituta Mondragon Unibertsitateko esperientzi eta filosofia guzti horretan, praktikotasun horretan, nik uste suerte izan deula, eredu horren barruan aplikazio propio bat jartzia oso praktikoa, nun azkenian, askotan entzuten deu, eta ondion bezaten da ez, unibertsitateako zurruti daola gizarteatik, enpresetatik, eta zea. Orduan gure helburua izen da, ikasketa hori eta martxan jartzian, pixkat ikasliak 4 urte izatia entrenatzeko nolabait, gero euren sektorian, euren herrialdean, euren gizarteetan, eskatuko zitzaien gauzak jakiteko ero aritzeko. Orduan plantamentua da, beste guztiak bezala, oso ikasketa, oso eguneroko gauza praktikoak itia, bai proiektotan, bai erronketan oinarrituta, eta askotan talerretan, taler realak, taler azkenian ia profesion eremuan eskatuko joten bezala entrenatzen, kurso bakoitzian eskatzen diegu gaina kurrikular aldetik kanpora jutia eta praktika batzuk, eta arraun ezagutzia eta esperientzia hori izatia, eta arraun hori nik uste oso aberazgarria da laurentzat, ze jalenoko kursotik juten dia sektorera eta bueltatzen dia bigarren kursora, baina pizka jakinda eta kokatuta sektoriak zeskatzen dian, noaino ikasi duten, zeintzu dien euren gabeziak, zeintzu dien euren indarguniak eta orduan bigarren kursorako bestera batea kokatzen dira. Noski bigarren kursoan juten dienean, beste nivel batea, beste enpresa mota desberdin batzutara juten dira, eta orduan hor behondion gehiago kokatzen dira, baina aldi berean ez bakarrik kokatzeko bere ikasketa, ikasketa prozesuen aurrian, baizik eta gero etorkizunean sektori hori guztia ezagutuz, nola nahi duten hasi euren bizitza profesionala, ez?
hori bukatzeko azkenean, beti nik uste ginda izan daitekela, eta da, nik uste Mondragon Unibertsitateko eredu osuan, ikasketa mailerako proiektua, orduan guk horbe saiatzen gea, laguntzen ikasle bakoitzari oso bera pertsonalizatua, esperientzia hori izan da, azkenengo 3 urtetan, pixka sektori ezagututa eta, nola nahi du karrera bukatu, nahi du nolabait esateko espezializatu proiektu hori ze eramutan, ze herrialdetan izan likebe, ze enpresa motan, ze gauzetan lantzeko, esperientzia hori azteko, hartzeko, eta gero ja handik aurrea, nahi gau jarraitu ikasten jarraitzeko, ero lan mundura juteko, ez? Baina, jakinda azkenean, lehen aipatu dan bezala, alde teknologikoak edo teknikoak oso importantea diala, baina gero eta gehiago, naiz eta lehendik konturatuta egon da, alde transversalak eta pertsonako izakerak eta ezaugarri guzti horiek gero eta importantia diela. Orduan horiek fakultatean euren eguneoko eginkizunetan entrenatu iten di hortaz. Orduan hori izango litzake pixkat hurbiltzeko ero praktikotasun hori martxan jartzeko eredua. Eskerrik asko, Alex. Tira, eta beste gai bat baita irten dela lehenengo zatian, enpresek komentatzen zuten pertsonak direla ardatza, enpresetako ardatza hori irten dira familia bat gara, edo familia bat izan behar dugu, enpresa barnean, baina askotan hezkuntzan eta baita unibertsitatean, saiatu izan gara nolabait ezten edo formatzen pertsona horiek, tornilloak balira bezala, pentsatzen danak berdina diela. Materia prima dana berdina da, eta 4 urtetan fabrikatuko ditugu produktu hauek, lizentziatuak. Zer gertatzen da ikusi dugu hemen, aniztasuna dagola, pertsona, komentatu dugu, pertsona desberdinak iristen zaizkigula, pertsona desberdinak ditugu, lehen komentatu da, nahi ditugu pertsona onak. Baina, klaro, iristen dira pertsona perfil desberdinak, eta gure kasuan unibertsitate moduan esaten dugu pertsona zentruan jartzen dugula, ez? Claro, hori hitz potoloa da, pertsona zentruan jarri, baita ere esaten dugu, eta pertsona hori izan behar du bere irakaskuntzan liderra eta autonomia izan behar du bere ibilbide hori egiteko, ez? Hori nola egiten da edo nola egin dezakegu? Arantza? Bueno, asko hitz egiten da gaur egun pertsonak formatzeaz, ez? Eta, gu gatoz, unibertsitateak nolabait asko formatu dugu lanbiderako, ez da? Gainera gu Mondragonen, pentsatu ez, formatu dugu lanbiderako. Eta gainera profesional onenak eta gainera oso eredu pedagogiko propio bat eraiki dugu, badakizu ez, betik saiatzen metodologia aktiboak, metodologia eraldatzaileak egiten ikasi, pentsatzen ikasi, eta nolabait konturatu gara, azken urteetan, berrikuntza metodologikoa egitea edo bakarrik, behar bada ez dela nahiko, ez? Nolabait, 21. mendean bizi dugun gizarte honek ere eskatzen digula olako ideal edukatibo bat edo, ez? Zein da ideal edukatibo hori, ez? Osea, zein da nahi dugun pertsona 21. mende honetan, ez? Badakizu ez, grekoek zeukaten bere ideal edukatiboa, erromatarrek, taka, historian zehar, egon da beti gizaki eredu bat, ez? Eta gero, eskolak edo unibertsitateak erantzun dio eredu horri, ez? Guk egin dugun reflexioan, Mendeberri 2025-aren bueltan, ez? Gure eredu pedagogikoa hor gaude, ez da, egosten, pentsatzen, orain aterrizatzen ere bai. Konturatu garen nolabait metodologiek eta egiteko moduek eta erantzun behar diotela bai ideal edukatibo horri, ez? Pertsona irudi horri. Eta, fakultate guztietan egin dugu prozeso bat, 2 urte inguru iraun diguna, eta marraztu dugu pertsona bat, ez? Daukana ezaugarri batzu dienak
kompetentzia orokor batzuk, ezaugarri pertsonal batzuk, soft skills edo 21. mendeko ezaugarriak edo, nolabait, badakizu, idazten da pilo bat honi buruz, ezta? Pentsamentu kritikoa dela, sormena dela, gizarte berdinagoa dela, ekintzailetasuna dela, autonomoak eta bizialdi osoan ikasteko gai izango diren pertsonak, ez? Osea, zeintzu dira gaur egun nolabait kompetentzia gogorrak, horrek ez dira kompetentzia bigunak, horri dira hart, hemen ere entzun dugu lehen, ez da? Osea, horri dira gogorrak. Orduen nolabait, fakultate guztiok egin dugu olako ariketa sakon bat, zein dan, lau urtetan daude gurekin, zuekin daude askotan 18 urte, baina gurekin ere 4 urte daude. Eta pentsatzen dugu 4 urtetan, badaukagu, nolabait, eragiten dugula, ez? Eragiten dugu pertsona horiengan, askotan gradua edo unibertsitate izaten da, beste transito bat, ez? Helduarorako transito hori. Eta, danok daukagu gure perfil bat, ez? Perfil pertsonal bat, irudikatu duguna, pixkat kompetentziak danok ezagutzen ditugu. Honi buruz asko idatzi da, eta horri dauzkagu danok 7-8 ezaugarri, ez? Guretzako ideal edukatiboa direnak, eta orain jarri dugu apur bat, kurrikulunean ze erabaki hartu behar dugu, ez? Hori lortzeko, pertsona hori eraikitzeko, eraikitzen saiatzeko, ez da? Ze oraindik ere, begirada aldaketa hau, asko zerrezagoa da diskursibo egitea, hemen gaudela ezitzaileen artean eta, ez da? Konfiantzan, ez da? Irudikatu dugun hori, oin gaude eta ja hasi gara graduetan hau begirada hau integratzen, ez? Pertsona erdian eta, nola sortu, ez da, hori herritar kritiko hori, ez da, osea, bere ekarpena egingo dauena mundu honen, mundu, hobe bat, ez, edo utopia hori, ez, formulatu dezagun, ez. Eta, hau da gure mendeberri, ez, pixka bat begirada hori, ez, ari garena oraintxe aterrizatzen graduetan, eta da zer nahi dugun, ez, 21. mende ze gizaki mota, ez, nahiko genukeen, 20. mende horretanako, eta gero demandatzen diguna baita ze erabaki hartzen ditugun, eta hor, lan handi bat egiten ari gara, esate baterako ebaluazioaren inguruan, ez? Pentsatzen dugu, ebaluazioa ez badugu aldatzen, gure ikasleak nola ebalatuko ditugun, irakasleok nola biziko dugun ebaluazioa, hori ez badugu aldatzen, ezingo ditugula egin autonomoak, edo ikasten ikastunak, edo orduan, hor gaude, danogiak, edo gutariko asko ja gaude, notari gabeko eredu baterantz. Goaz, gehiago feedback edo elkarrizketan oinarritutako eredu baterantz. Ikasten ari gara, hemen, esan dezagun, hemen ez daukagula oraindik, ez dakit nola esan, Coca-Colaren formula edo, ez? Baina, hori da pixka bat gure mendeberrik ekarri digun berrikuntza handia eta oso momentu politean gaude. Eskerrik asko, Arantza, nik uste, orain emango dizuet bestio hitza gehitzeko, honen inguruan. Hor zabaldu dezula baita bide oso polita, ez? Oso argi ikusi da noruntz nahi dugun joan, baina hori egiteko guk ere unibertsitatean edo zuek zuen ikastetxeetan pertsonak behar dira, ez? Eta nolabait pertsona horietan ere aldaketak beharko dira, ez? Nola ari gara hori ikastetxeetan, unibertsitatean bizitzen, eta nolabait irakasle perfil hori, ez? Behar bada unibertsitatean gainera daukagu, ez dakit buruan denok klase magistrala eta oso teorikoa eta esplikatu duzun helburu horiek lortzeko beste zerbait pentsatzen ari nintzen, ez? Ez dakit dagoeneko irakaslea ez du izan behar hainbeste ezagutzak ez dakit vomitatzen dituena, esango genuke,
baizik eta behar bada bidelagun izan behar du, behar bada zabalduko dizuet beste guztioi, ez? Hori nola lortu daiteke, ez? Kasu honetan gure ikasleak zentruan jartzea, eta nolabait pertsona horietatik onena lortzea. Helburua hori da, ez? Denak berdinak ez dira izango, etorriko zaizkigu pertsona desberdinak, guztiak nahi ditugu baita integratu, enpresetan kokatu edo beren lanbidetan kokatu, eta hori nola lortu dezakegun? Tik-tak. Galdera zaila. Ez. Bueno, nik gure esperientziatik hitz egin dezaket, ez? Nik uste lehenengo egia da gu asko begiratzen dugula kanpora. Eta nik uste hori important dela. Salto hau ematen dugu, balde batetik dauken esperientziagatik, baina bai ikusten dugulako mundua datorrena hori eskatzen dugula. Eta prestatu behar dugu. Orduan, batek lehen esaten zuen, eta netzako oso kompetentzi importantea da, eta adiez da, gure ikasleek ez daukat, garatu beharko luketen kompetentzia da, bizion global, ez? Da, zure gelatik, zure ikasgaiatik, zure lagunetik irten, eta pixkat ikuspegi orokor bat. Ez da, karo, munduan gauza asko pasatzen dira. Orduan, hori da alde batetik. Eta gero bestetik, nik uste importantea da bebai, eredu bat eukitzea. Ze, kao, oso zaila da aldatzea. Lehen komentatzen genuen kafea. Gu ez dugu, nahi gizaki bezala ez gaude oitxuta, prestauta aldatzeko. Hori ezinezkoa da. Orduan, ez baldin bakozu proiektu argi bat, eredu argi bat, eta nik uste agian ezberdintasun bat gure unibertsitatean eta besten artean, nik ikuste detenen beste unibertsitatean normalen konferentzietan dia irakasle batek dauken esperientzi piloto bat, departamentu bat, gradu bat, baina azken baten da, voluntadea edo zerbait sortzen dana talde txikietatik eta individuotik. Eta hori errexo da aurrera eramaten. Jartzen dezunean eredu mailan, fakultate mailan, unibertsitate mailan, orduan nik uste hor eredu garbi bat euki behar. Eta guk euki dugun aukera hori, EduLab, katalan batzukin, Xabier Aragaita hauekin, hori garatzeko nik uste asko lagundu digula. Eta esan digu haizu, lehenengo ezaugarri pertsonalak. Lanbide honetako ze ezaugarri pertsonal behar dituzue. Gero etorriko dia ezagutzak, ezinbestekoak dira, baina guazen horrekatzea. Eta orduan metodologi bat emate dizu, proiektu bat, metodologi bat. Eta bueno, nik uste hori garatu dugu, oin geratzen da errexena. Pertsonak bai, aldatu behar dira. Eta gu irakasle bezala, eta bueno, hortxe gabiltza. Abiaz, ebaloketa sistema da gakoa. Ez baldin maezu ebaloketa sistema aldatzen, ezin da aldatu. Nik nire fakultatean esperientzi bat eukidet, segurazki ezagutuko ezue lehin. Lehin gauza asko dauzke, baina muinean da ebaloketa sistema oso ezberdina dela. Zu ekintzailea baldin bazea, benetazko ekintzaile bat egiten du saldu. Guazen ebaletzea salmentak. Ez da oso pedagogikoa nio, da realitatea. Honekin ez dut esan nahi lehineko eredua izan behar da baizik eta ebaloketa sistema oso koherentea da bilatzen nahi zanekin. Itzeiten baldin badezu asko ezaugarri pertsonaletan, zer da ezinbestekoa hausnarketa pertsonala? Nola egiten dezu ikaslea hausnartu arazi bere izaera, bere pertsona, bere ezaugarri pertsona inguruan? Horrek behar du denbora, behar du erramintak, behar du ebaloketi sisteman sartzea. Orduan, nik uste diela elementu asko, baina niretzako, eta ni enpresa mundutik nator, eredu bat ez baldin badau, oso zaila da, orduan dia, ekimen individualak. Eta ekimen individualak oso mugatuta dau egin dezakezun aldaketa. Eta gero pedagogikoki, arrantxak gehiago. Zerbait gehitzeko, nahi dezue? Nik igual nik heli jarraituta ez, gai bat esan duzot klabea dela, ez dela koherentzia, ez? Koherente izatea planteatzen duguna eta lortu nahi dugunen artean. Da hor oreka bat behar dut, koherentzi garri bat behar du izen. Orduan, ebaloketa sistema zari gara, baina, uste dute klabea dela guk gure barnean dauzkagunez, gure erakundetan dauzkagun, irakasleak ere koherente izatea, ez? Koherente bide hori sortu beharra daukeu. Orduan, ikasleak zentruan jarri bai, baina horrek aldaketa ekartzen du erakundean, ikasketetan, ez? Eta gure rol aldaketa garbi bat ekartzen du koherente izateko lortu nahi deun horrekin. Orduan askotan ikaslea ari gara, baina uste irakaslea ere ezin deula ahaztu eta klabea garela prozesu guzti hortan, ez? Baina horrezako nauke barri dakagula, batez ere azkenengo hausnarketa prozesu honetan, baina nik uste lehendik bidea hori zala, baina, kasu honetan igual esplizitatu indeu eta ikerketa indeu, eta azkenean gradu bakoitzean azterketa hori indeu, eta azkenean gauzak martxan jartzeko eta pertsona erdian eta jartzeko, nik uste, argi dakagulako, gurekin prestatzea atozen pertsonak,
ezberdin beste tokietatik prestatzen dienarekin, pixkat alde horretatik. Alde teknikoak eta beti telden bezaten zen, eta ontxe bezaten nahi gaela, noski hor mantendengo diela, eta hori betikoa dela, baina alde pertsonala, rasgo pertsonal guzti horiek, nik usteet izango diela, nik eta argi dakaula danok, izango diela gero, hor kanpoan, euren bizitza bai personalian eta bai profesionalian, ezberdinduko un faktore importante bat, ez? Nik azkenean, gure esperientzi pertsonal eta geizten manaz, askotan, bai gurasuai, ero bai ateirekiko jardunaldei, eta gero ikasle berriak etortzen dienei, eta ze eurekin egoten nahi zenean, esaten dira, gure karrera adibidez, teknikoki zaila ez dakala zertan izan bihar. Baina 4 urte horiek gurekin pasatzen dutenean, zailtasuna handienak izango dutela, olako gauzak eta garatzen, ero olako gauzak eta gaitasun horiek bere ganatzen, ez? Azkenien ekipotan lanitia, hori ikusten deu, azkenien ez dakigula, eta orduan hor arazoa sortzen dela, eta orduan gatazka sortzen dela, eta orduan ikastia horri aurre egiten, aprendizaio oso importantia dela, ez? Ez dakinik gidatzia, lidergotza hartzia, hori inun ez da irakasten, baina, azkenean gu bezaiatu geha, gure taller horietan, nazten, lehonko kurso ikaslia, bigarrenekin, hirugarren kursoko ikasleekin, nun hirugarren kursoko ikasliak, badia igual, lehonko kursoko liderrak, ero pixkat bideratzen dituztenak, ez? Horren horbe konturatzen dira, ze zaila da, pertsonak bideratzia, eta hor ikusten dira, bakoitzaren izakera nolakoa dan, batzu dira oso solatigo ondikuak, beste batzuk iztaka gaitasun hortarako, baina da aprendizai bat be, ez? Orduan, gauza soft hauek esaten dienak, ni guztiz kontra, justo kontrako deitzuko nieke hard skills hauek, benetan dia, zailenak gero lan munduan eta gizartian ondo bizitzeko, ez? Eta nik uste Mondragon Unibertsitateak induna da, postu gogor bat, horiek ez bakarrik hitzez, baizik eta ja implementatzeko euren karrera guztietan. Hemen interesgarria izan daiteke osatzeko, ez? Guk, unibertsitate moduan, gure esparru bat badakizue ikerketa dela, ez? Guk lana egiten dugunean, ikartu egin behar dugu, hori da gizartek eskatzen diguna ere bai, ez? Hori da historikoki daukagun funtzioetako bat ere bai, ez? Orduen, Mendeberrik ekarri digun beste hanka bat da, profil hau, nolai, profil honen sorrera, ez, danok, ez, fakultate guztiok egin dugun ariketa hau, ez, eta irudikatu pertsona, profesional, ez, hori ikertu egingo dugula, ez, 4 urteren bueltan, egingo dana da, impactoen edo ebaluazio bat, ez, ikusteko benetan ere, esaten badugu sortzaileak eta eraldatzaileak direla, edo talde lanean aritzen dakitela, edo direla kritikoak, edo, bai, 4 urteren bueltan ikerketa bat egingo dugu ikusteko, gainera pixkatari gara diseinatzen igual kanpoko unibertsitateekin, edo pixkat begirada garbi batekin, eta ikusteko benetan ere ari garen lortzen nahi dugun profilak, eta ikusten dugu dala bai gure ikasketak hobetzeko modu bat, ez? Nolabait ikerketaren emaitzek elikatu behar dutela graduen berrikuntza edo hobekuntza, bai? Orduan, bueno, hemen ere badago urrats bat interesgarria, ez. Oso ondo, eskerrik asko. Bestalde, beste hitz bat irten dana baita lehenengo zatian, ez dakitzen bat aldiz, digitalizazioa, ez? Jarriko genuke horrela handiz. Badirudit dena ukitzen duela, digitalizazioak. Honen inguruan nola izate aurre egiten? Bai alde batetik, nola egiten duzuen lan zuen fakultatetan, baina bestalde baita ere estu behar dituzuen perfil horiek kontutan hartuta, ez? Nola baita perfil profesional digitalak behar ditugu, hori nola lortzen da? Digitalizazioa nik uste, goizean garbi geldiu da, ez? Osea, hemen dagoen zerbait da dagoeneko, hemen daukagu. Eta nik esan nuke gure kasua meintzat ingenieritza garen enean, gure ikerketan dakagu oinarri sendo bat, ez? Arantxak esan duen bezala, ikerketa gure hankasendoetako bada, eta ikerketa hortan nabari ikusten deuz, ikerketa enpresa mundura realitatera guztiz gerturatuta, atxekita dago, ez? Orduan, enpresaren demanda hortxe dago. Oda, gure ikertzaileak hori bizitzen nahi die, eta beraien eguneraketa, beraien aktualizazio hori hortxe dago, gai hortan dago. Horrez zer esan nahi du,
ikertzaile horre jasotzen duten demanda hori nolabait, gero gelara ekartzen dutela, unibertsitatera ekartzen dute, eta guztiz kontziente gara ezagutza, kompetentzi digital guzti horiek, gure ikaslei ere txertatu behar dizkiegula, nola prestatu egin behar direla. Ezaten ere natibo digital diela, ez? Honek igual generazioa gondik hainbeste ez, baina atetiatozenak alaxe die. Orduan, hor ere beste koherentziari berriro ere helduta, ez? Ikasleak ala baldin badatoz guk preste berdeu, bai edo ez, entorno hortan. Zer bestela bretxa bat sortzen da hor, eta ez gea gai izango, beraiei laguntzeko, jarraitzeko eta prestatzeko datozen behar hauetara. Orduan, guk nola ari gara moldaketa hori egiten? Esan dizuana, ikertzaileak, ustote, unibertsitatean dakagun eredua eta guk eskolan ere dakaguna oso balioan jarri nahi detez. Gure irakasleek hanka guztia dauzkatela, da gure irakaslea ez dela irakasle hutsa edo ez dela ikertzaile hutsa, baizik eta uztartu egiten dira bi realitate horrek. Eta horre daukan aberastasuna, beste hainbat lekutan igual ez dago, ez? Orduan, egunerokotasunean da era oso naturalean txertatzen dira guzti horrek. Kurrikulum definituta bat badago, oinarri bat, baina hori egunero aldatzen eta moldatzen joaten gara, eguneroko behar izanei erantzunez. Beti ere, realitate hori ekarri nahi zen, ez? Berriro learning from reality gakora noa, ezke hortxe dago, ez? Osea, gu hor bizi gara eta gu egunero gaude enpresekin elkarlanean, edo zein forotan, proiektutan, edo zein ekimenetan, ez? Orduan, egunero gaude bezeroari aitzen dezinbestekoa da, eta gure bezeroa neurri baten enpresa da, beste neurrian ikaslea da, eta gure helburua da ikasle eta enpresa mundu horrek lerrokatzea. Ze gure misio bezala, ez? Unibertsitatean dukeuna da gure ikasleak laneratzea, gizartea eraldatzeko. Orduan, hortarako prest egon behar baldin badira, ezinbestekoa da lerrokatze hori bultzatzea. Bai, digitalizazioaren inguruan, pasadan astean hori nintzen Bartzelonan, enpresa multinazional batek tolatutako kongreso baten, ez? Eta zan digitalizazioa. Eta egia da, olako enpresa bati entzuten diozunen, ez? 2030 horrek ze suposatuko duen, basatu zo, ernundik ikasten iz. Oso zaila da, baina bai egia da, esparru guztietan sartuta dauela, ez? Nik uste dut guretzako talen ekanekin itzen den. Ez dana importante die tresnak. Askotan goaz, eta kurso online bat, edo sare sozialak, hori berez ez da importantea, bai, ongo dia, erramintak, tresnak, kudeatu inbarria, ezagutu inbarri dituzte, baina hori ez da importantea. Gu, behintzat, nik uste dut orokorrean ez deula hortik hartzen digitalizazioa. Nik uste dut alde batetik dau profesio berriak, lan munduan, eta horrek ekarriko ditu gradu berriak, bai humanitate digitalak, bai business data analytics kasu honetan gure kasuan, hori da esparru bat. Beste esparru bat da dauden graduetan digitalizazioa ze inpaktua dauken, eta hori nekanek esan dau. Hau esaten dugu, ikasten ikasi. Da nik uste dut, kompetentzietan oinarrizkoena. Aprender. Si voy a estar aprendiendo toda la vida, ¿cómo aprendo a aprender? Hori digitalizazioarekin oso lotuta da. Gaur egun ikasi, gu bakoitzat ikasten dugu, normalean, hor kanpoan dauden baliabidekin, eta hori kudeatu inbarria. Orduan, gradu bat bukatzerakoan ni baldin badakizkit mundu mailan ze adituak dauden idazten nire gaiaren inguruan, horrek permitituko dit nire bizitza osoan, pertsona horiek jarraituz, ni ikasten ikoaz, hori da adibidetxoa. Eta gero beste esparru bat, da gure irakasleena. Digitalizazioarekin honek suposatzen du, nire irakasle bezala, zein da nire errola. Lehen amaia komenta du. Hau Bartzelonakok esaten ziguten, irakasle izango da 21. mendearen psikologoa. Hore irudikatzen zuen, baina zuenak bai. Baizik inkluso unibertsitatean, esaten zuten, guk uste dugu, irakasle izango da bide lagun bat, un psikologo. Ze arazoak dauzkezun eta nola laguntzen dizu zure bidea egiten. Orduan, beste alde batetik, digitalizazioarekin ezagutzak, kontenidoak munduan daude. Nik klase bat eman bardet marketingekoa, non Harvardeko irakaslerik onena marketingari buruz hitz egiten nahi da eta grabatuta dau eta doainiktan. Ez dauka zentzurik. Ni PowerPoint bat inbardet, berea baino bi hau. Orduan, nik ze izan bar naiz, un hub de conocimiento, nik badakit baliabideak non dauden, eta hori jartzen ditut ikaslean. Horrek suposatzen du, irakasle bezala zure rola, batzuk esatute, orduan, oin, badirudi irakaslea ez dala izan behar aditua, bai? Xavier Marcetek, ez dakit norbait ezagutzen du, hau da, estrategia gure arloan, gaur egun, oso ponente, eta esaten zuen, irakasleak euki behar dugu kapazitatea de sintesis. Hori da aditu bat izatea. Ni badakit mundu mailan ze mugitzen da, edo esparruan, eta horrekin aukeratzen dut zuretzat zer dan ezinbestekoa. Ez dizut eman
ematen gai guztiak eman behar dielako, baizik, eta bera, 10 gai hauetatik, zentrau zaintez ontan. Eta hori oso lotuta digitalizazioarekin eta gure rolarekin. Eta hori, hortxe gabiltza, ez? Ez da erresa erditik ateratzea, jartzea eskina baten, gure ikasleak praktikan jartzea gauzak, eta nik intervenitzen dut aportatzeko. Bere beharren arabera. Hori, bada... Eta hori oso lotuta digitalizazio, nire ustetan bintzen. Hori indela 15 urte zintzen. Zailagoa zan. Aldaketa izugarria. Zerbait gehitzeko? Bai, nik ez dakit, nik guzti zadoz egon da Nekan eta Mikelek esan duenarekin. Nik digitalizazioaz pentsatzen detenean, bada gauza bat, eta hori ikusten nahi gaela, mundua oso azkar aldatzen nahi dela, bai teknologikoki, bai izaker aldetik, bai erlazio aldetik, bai gauza guzti horietatik, eta orduan horrek eramaten dit, lehen esan deuna, ezaugarri pertsonal horretataz, eta nik gurekin dauden pertsonak, euren etorkizuna, euren alde profesional eta euren pertsonala prestatzen eta pentsatuz, burura etortzen zaidana da, erakutsi behar diet, bentsat beraekin landu inbar detena da, Mikelek esan duna, egokitu inbar diela, jakin inbar dutela aldaketa guzti horiei egokitzen. Hori, nik uste dut hori dela, gauza oso importantzia hemendik aurrea, azkenin teknologia gaur hau izango da, bestia izango da, gaur erakusten duguna ia atzeratuta gelditzen da, eta orduan teknologia berez erakustia, igual ez da hain garrantzitsua nizik eta zenbestekoa da jakitia gaur egun lan egiteko, baina batez ere izango da igual, autonomia horrekin egokitzia bai teknologiai eta bai gizarte bakoitzak, gizarte asko daude mundu hontan, dauden puntuan, nibelian eta beharretara. Orduan ikuste dut, berriz, niri gai honek eramaten dit, lehen esan duguna, ezaugarri pertsonal horiek landu inbar diela eta pixkat prestatu behar dezula pertsona horiek ez datorren urtian kursua ero karrera ukatze dutenean lehenengoko lan hortarako, baizik eta bere bizitza osoan izango duten 5, 6, 10 lanetarako. Gehitzeko eta hezkuntzak daukan egitekotik hemen. Uste dute asko errenditzen dela eztabaida hau tresnetara, ez? Tresnak manejatzen dituzten, ez? Eta hor dago markoak Europan, DICOM, ez bakarrik irakaslentzako, baita erakundeentzako, eta nik pentsatzen dut oraindik ere lana daukaula honetan. Bereziki tresna maila, tresna begirada gainditu eta bai ekoizle moduan, bai begirada kritiko, bai eduki ekoizle moduan, bai begirada kritikoa arlo hauei, eta gauza berriak, realitatea eta fikzioa beriztea moduko fake mugimendu honekin guztiarekin, irakatsi beharko dira holako gauzak, ez? Eta uste dut, danok ere asko daukagula alderdi honetan oraindik ikasteko, igual gure belaunaldia da, eta ezin gara egon lo honetan. Argi gelditu da. Oso ondo, eta hildo honetatik digitalizazioarekin, perfil berriak, hor noinbait, aipatu dira baita ere, orain arte unibertsitatean bazirudien, gradu edo lehen lizentziatura zehatz batzuk zeudela, ez? Oso finkoak, lotuta irtera profesional batzukin, eta gaur egun hori ere aldatu da, ez? Graduekin, eskaintza geroz eta zabalagoa da, eta geroz eta gradu interdisciplinaragoak edo nahasketa, disiplina arteko nahasketak diren graduak ari dira baita ere irtetzen, ez? Zentzu honetan eskatuko nizueke baita ere bakoitzaren fakultatetik, ez? Pixkat ze iniziatiba berri, ze gradu berri, ari zareten bultzatzen, eta gehien bat zerri erantzuten dioten gradu horiek, ez? Nahi duzuena, hasi? Bai, guretzako disiplinartekotasuna askotan izaten da gure fakultate mailan disiplinartekotasuna. Hori da begirada bat. Baina berez, eta enpresak eskatzen duten disiplinartekotasuna da humanitateak eta teknologia, edo gure kasuan gestioa eta datuen mundua. Orduan, guk gauza batzuk egiten ari gara, baina egia da, bestein batetan, kultura hori sortzen ari gara.
Guk lehen aipatu indet, gure azkenengo gradua, gradu berriana da Business Data Analytics, pixkat saiatzen geana da, alde batetik gestioa, dala gure arloa, matematika mundua, estadistika mundua, mundu hori, gaur egun ikusten baldin baduzue, lanbidetan matematikoak dira, segurazki enpresetatik, gehien eskatzen dienak, kriston eskaera dago alde hortatik, eta bebai, informatika edo, bizkat tresnekin erlazionatutako gradu bat, ez? Non helburua da, datuen mundu hori balioa ematea. Orduan, da esperintzi bat, kokatzen deguna Bilbon daukeun kampus berrian, Asfabrikaen, non, bizkat, begiratuta dau, enpresak eskatzen dituzten zerbitzu aurreratuei, erantzun bat ematea. Hori da, adibide konkretu bat daukeguna. Oso, no? Bestion kasuan? Bueno, nik ere karrera berri bat akart, orientatzaileok, hain lan importantea daukazuenok. Bueno, ni humanitate eta hezkuntza zientzien fakultateekin nator, eta, bueno, humanitateen inguruko karrera berri bat dakargu, besapean. Testu inguru hau da, badago olako humanitateak ipini gizarte digital honi begira, ez humanitateak digitalizatu, lehen batek esan duen moduen, ez da hori, da gizartea digitala denez, ze ekarpen egiten du digitalizazioa, humanitateak hor. Ze ekarpen egiten du mundu justoago, igualitario eta hobe baten alde, ezta? Osea, nola resituatu humanitateak gizarte digital global honetan, bai? Eta bestalde batetik badago problematika oso bat humanitateak nola irakatsi humanitateak, bai? Eta orduen, gaur egun, bereziki Europako iparraldetik datozen korronteak situatzen dituzte humanitateak arazo erronka globalen bueltan, bai? Orduan, guk gradu berriari deitu diogu humanitate digital globalak, bai? Profil berri bat proposatzen dugu, pentsatzen dugu behar dela, nolabait, humanitateetatik apur bat, ez da, antropologia, filosofia, historia edaten duena, ez? Humanitatea gustatzen zaion horri, baina ez dakiena igual oso ondo zer gustatzen zaion humanitateetatik. Osa, badagolako deskubrimendu bat, beti ere gizarteko erronka konplexuei begira, korronte horrek daudenak humanitateen bueltan, eta bigarren zikloan, nolabait, lehenengoko ziklo bada gizarteko problema lokal eta globalak mapeatu, begirada interdisziplinar batetik irakurtzen, jakin. Oso oinarrituta baita kompetentzia orokorretan, hauek izan behar dira pentsamentu kritiko, kreatiboa, komunikatzen jakin behar dutenak, begirada globalarekin eta bar. Eta bigarren zikloan dauka bi irtera profil. Bata da humanitate digitalak, big dataren kontuak, neuromarketinga eta hor dauden lan esparru berriak, profesio berri horiek, eta beste espezialitate bat izango litzateke ikasketa globalak. Ikasketa globalak, mundu interkultural honetan manejatzeko, garapenerako lankidetzaren mundua, konsulauak, relazio internazionalak, eta orduan, gradu hau, badakizue badagoela ja, hainbat okitan, ez baterako Katalunian Pompeu Fabrak dauka, Global Studies, orduan izango litzateke, hori, lehengoko humanitate digital globalak, badatorrela nolabait humanitate iastinaldi bat emoten, bai integrazio bat bilatzen duelako, humanitateen integrazio bat, apur bat, oinarrietara joan da, zer da pentsamentu filosofikoa, zer da pentsamentu filosofikoa, zer da pentsamentu historikoa, zer da pentsamentu artistiko bat, bai? Eta gero jartzen dituen apur bat irtera profilak, bai humanitate digitaletan, eta humanitateak ipini digitalizazioaren
eskakizunetara, eta bestalde batetik ikasketa globaletara, apur bat lehenera gertu da, profil hori munduan zehar harremanetarako trebea izango dana, jakinko dauena testuinguru diferenteekin lana egiten. Eta, Bilbon egongo da, igual, honi buruz hitz egin beharko genuke ez, Bilboko proiektua daukagu, Asfabrik, eta han egongo da olako multikampus bat, ez dakit. Eta orduan, sartzen dabe bai testuinguru berri bat, kokapen berri bat, eta, hori, eta apur bat gure eredu pedagogikoari jarraituz, lehen esan duguna, erronkak erdian, metodologia aldetik, ez dago asignaturarik, ez dago erronkak, ez dago azterketarik, ez daude talde lanak, dago tutoretza handia, lehenengo mailatik laugarren mailara, dago nolabait gela edatua edo, aula espandida edo, kontzeptu hori, nolabait gela da testuingura, baina hiria, Bilbo kasu honetan, Bilbo edo Bilboko inguruak, ez? Dena da Bilbo. Hori guzti hori, da gela ere bai, ez? Nolabait espazioa ikasgela moduan. Eta, egia esan da, ilusia handiz eta pentsaturik, oraindik sortzeko dauden lanbide horietan, ez da, hori da, purbat, unibertsitateok daukagun kezka bat ere hori bada, ez? Badakizu desajuste hori, ez? Dagoena, ez? Edo entzuten duguna, unibertsitateok kritika hori entzuten dugu, ez? Ez datozela bat, ez? Gure profilak eta gero lan munduak, ez? Eskatzen dituen profilak, ez? Badagoela hor, arrakala hori, ez? Eta orduan horre pentsatu dugu, etorkizuneko profil hauetan badaukagula zer ekarririk, ez? Eta, igual, gure unibertsitateak ere, igual, gaztea garelako, ez dakite. Sentitzen gara, bintzat. Sentitzen gara. Igual, hausartu gara profil berriak ateratzen, ez? Horretara genuen lehen, eta lehen etorri da gelditzeko, eta atara dugu Business Data Analytics, atara dugu gastronomia gradu bat, ez? Orduen, badaukagu betik ausardia hori gauza profil berriak ateratzeko, eta ordua esan humanitateena. Eta orduan etorri gara humanitateko profil honekin, pentsaturik hori ez da, arrimura jarri behar dugula gaur egungo gizartearen erronkekin. Globalidadea eta digitalizazioa. Eta ilusio handiz. Oso ondo. Badirudi entzun dugunaren arabera, Business Data Analytics, humanitate digitala, dena dira perfil berriei egokitzen dian graduak, eta ze gertatzen da gradu zaharrakin, ez? Zaharrak edo, betiko ingenieritza, betiko ADE, gastronomia ez da zaharra, baina ja ibilbide bat badu, badirudi ari garela enfokatzen, ez? Perfil berri horietan, baina argi dago aurretik ditugun graduak ere, nolabait tokatzen dela birplanteatzea, ez, perfil berri horiek lortzeko. Orduan, orain utziko dizuet espazio publizitario, esaten dana, bakoitzari tartetxo bat, bai, esplikatzeko, nolabait bakoitzak nola ari zeaten, ez, zuen esparruan ze ari zeaten eskaintzen eta nola ari zeaten egokitzen perfil berri horietara. Eta baita ere, lehen ja irten da ubikazioen kontua baita ere, komentatzea nun gauden eta ze ubikaziotan eskaintzen ditugun gradu horiek. Orduan, nahi badazue, banan utziko dizuet tartetxo bat. Ordaindutako tartea. Ingenieritzatan egia esan aurten ez dagoelako nobedadeik, ez gradutan, ez dakagu titulazio berri, masterretan bai jarri ditugu abian 2 master berri, robotika lorrean, digitalizazioarekin eta automatizazioarekin guztiz lerrokatuta, eta bestea datuen analizi, zibersegurtasuna eta lainoan, lainoko zerbait, konputazioa, territzat. 2 master berri jarri ditugu abian, da horrek beste pauso badira, oin gehiago gradotaz ari gara. Grado mailan ez dakagu nobedadeik produktuan. Nik esango nuke, ingenieritzatan eraldaketa agian lehenago etorri zitzaigula, ez? Gu dagoeneko 2013an, jabatire urtea baita ere, ez? Apostugarri bat egin genuen, nolabait titulazio sektorialak esango dut, ez da ala, ez? Baina ingenieritza
espezializatzeko sektoreka, ez? Biomedikuntzako ingenieritza atera genuen, medikuntza edo osasun alorrera aplikaturiko ingenieritza, ez? Energiako ingenieritza atera genuen, ez? Energia, oso sektore irekia eta globala edo oso handia, esparru handia baldin bada ere, bertara aplikaturiko ingenieritza, eta ekoteknologia prozesu industrialetan ingenieritzera atera genuen, ez? Pixkat, eko ikuspegi hori, sostenigarritasuna, ingenieritza guztietan presente dago noski, eta are gehiago gaur egunien, baina pixkat enfoke horrekin atera genuen. Eta azkenan nik uste pixkat, hitz egiten ari garen hildo hontan, eta multidisciplinaritate hori sustatu nahi zen, izan da mekatronikako gradua, ez? Nun hiru ikuspegi guztiz naturalak, ez? Elkartu direla eta profil hori oso demandatua da, enpresen aldetik, gaur goizen atera dan bezala, ez? Nun mekanika, elektronika eta automatizazioa esango nuke, ez? Hirugarren alor bezala uztartzen diren. Gainera, titulazio honek ere erantzuten dio pixkat goizean atera dien gauza batzuei, ez? Personalizazio ikuspegi hortan. Hemen egin nahi izan deukinu berezi bat heziketa zikloetatik datozen ikasleei, ez? Beraiek egindako aurretiko ikasketak ere balioan jarriz, eta nolabait, ez pasaraziz 4 urteko ibilbide hori, baizik eta rekonozioaz aurretik lortituzten kompetentziak, ala dalako, eta horren ondorioz 3 urtetako gradu bat eskainiaz. Honekin nola joan nahi dut? Espazio publizitario. Datorren urtetik aurrera, mekatronikako gradu hau ere, Bilbon eskainiko degula, ez? Bai, humanitati digital global hauek eta business data analytics, eta maigaderekin batera, Bilbon eskainiko da. Gainera, ireki egiten gara, ez? Nik uste hori gauza badala ikasleei ere erakutsi behar dieguna, eta kasu honetan irekitzen gara, partner, ez, berriak topatzen gradu honen inpartizioan. Kasu honetan heziketa zikloko erakunde batekin, Somorrostroko zentralarekin elkarlanean planteatzen dugu gradu hau Bilbon, orduan, partner estrategiko bezala planteatzen dugu, esparru hortan, eta, apostu bat da gure aldetik, beste sede bat gehiago zabaltzea, ez? Eskola Politeknikoa hemen Oronaidean gaude, Arrasaten gaude noski, Goierrin ere badaukagu eskaintza, eta oin, laugarren leku bat zabaltzen dugu, horrek ekartzen dugun, erronka handiarekin. Bai? Edo zein lanbideziketako zikloa eginda, edo nun eginda, bera daukate aukera sartzeko? Daukate, alor industrialetik datozen heziketa zikloetatik daukate zeharbidea. Bai. Edo nun eginda, bai, noski. Gauza da... Ez, noski, ez. Alor industrialekoa izan behar du, hori bai. Ala baldin bada, sarbidea dauke. Bai mekanika edo bai elektronika alorreko jotzen baldin badu ere, berdin da, sarbidea daukate. Iten deuna da, guk nivelatu, nolabait, dauzkaten ezberdintasun horrek, lehenengo mailan nivelatu egiten dira, parekatu egiten dira. Oso, eskerrik asko nekanen. Mikel, zure txanda. Nire kasun, gure kasun, fakultatearen kasun, berrikuntza, ade badara matzu urte pilo bat ematen, baina egia da berrikuntzak etengabeetin egiten ari garela. Pixan ekanek juten zan hildotik 2013 dual eredua martxan jarri genuen. Pekuliaridade batekin, dala lehenengo mailatik, nik uste hori guretzat salto importante bat izan zan, ze ez da, gradua medeko proiektua, eta lehenengo mailatik sartu eta 18 urtekin dual eredua egin dezakezu, hori guretzako salto handi gintzan, eta oin sobretodo gure berrikuntza da lehen esan degun, zaugarri pertsonal horiek, nola garatzen ditugu, nola balatzen ditugu, eta bar. Eta, printzipioz oinatin eta Irunen da, eta aurten ja eskaintzen ari gara Bilbon. Eta ideia da, esfabrikia jutea. Bilbon bakarrik egongo da eredu duala. Oinatin eta Bidasoan daude bi bilbide, akademikoa eta duala, Bilbon duala. Pixka jakin ezazuen, orain arte Bilbon geneukan eraikuntza bat, Bilbao Berrikuntza Faktoria, daula uri bitartekalean, eta datorren kurtsoan eukiko dugu beste kampus edo beste edifizio bat egongo dela Zorrozaurren. Zona berriztatu bat, eta astelenean daukagu, ez? Hau, izan da, astelenean dago prentxaurrekoa Bilboko alkatearekin hau komunikatzeko, baina, hau gure artean. Bai, gero, Business Data Analyticsen, lehen komentatu dut, bakarrik oinarri bezala erronkak izango dira, enpresak bideratutako erronkak, 4 urteetan zehar, enpresa etortzen dira, erronka planteatzen dituzte, eta garatun behar da, eta azkenengo urtea izango da dana enpresan. Eta gero lehinen bebe, etengabe berrikuntzan dijo, baina, ja dauzkeu
goratzen ezen, Espaini mailan lehin dau Oñatin, Irunen eta Bilbon, Bartzelonan, Madrilen eta Valentzian. Oin arte zeuen Mexikon eta Shanghai, eta aurten bebai ongo da Seulen. Laboratorio berri bat, ukiko dugu Seulen, eta hortaz aparte, dauki bilbide internazional bat, mundu mailan ematen dana, eta hemen Euskadin egoten dana pilo. Orduan, hortxe dia hola pixkat gure kokapenak eta gure produktuak. Oso ondo, eskerrik asko, Mikel. Arantza, zuia humanitate digitalak bota dezu. Eta gero, gurean klasikoak gero diren ikasketak, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza, dauzkagu, irakasle eskola sarretik, ez? Orain gaude ikasketa plan berriarekin, orain Mendeberri 2025 bueltan, ikasketa plana berriztu dugu, eta baita esan duguna lehen, ez? Apur bat zer eta nola, ez? Eta orduan, orain, ez eta bateako praktikak ipiniko ditugu lehenengoko mailatik, egongo da nazioarteko egonaldi bat egin barko dute danak, edo alik eta gehienak behintzat, ez da, gureak betik bekarekin joaten dira. Eraikuntza berria eukiko dugu, bebai, ez dakite ikusi duzuen, ja irakasle eskola sarra dagoera bat apurtuta, eta datorren urterako eukiko dugu espazio berria, ja, gela nolabait ez, gela hundiak, eta nolabait eskoletan, ez, eskoletan bertan egin dituzuen mugimendu asko, gero unibertsitatera datoz, ez, nolabait horrela ikasten ohituta zeuden ikasleak, esaten garen unibertsitatean, ez, gero unibertsitatean joango gara berriro atzera, eta orduan egokitu ditugu espazioak, eta orduan, badauzkagun nolabait ikasketa zarrak, baina traje berriarekin, ez, eta hori ez da, pentsatzen dugu, eskola, orain ezagutzen dugun formekin, pixka zuri erantzuten dizun lehen, egin begirada kritikoarekin hitz egin duzulako, ez da? Eskola ezagutzen ditugun formekin, nolabait, pentsatzen da, esaten da, ez da? Berehala bukatuko dela, ez da? Datorrela beste belaunaldi bat, datorrela beste ikasteko modu batzuk, fenomeno, mundu osoko fenomeno bada. Orduan gu nolabait, ipini dugun, ez dakitez, izarra edo iparra edo jarri dugu, gure ikasle hauek izan behar direla, eraldatzaileak, ez? Joaten direnean eskolara lehen esaten, hemen esan da, ez egokitu, ez? Ekarri ideak, ekarri berrikuntza, ez? Eta ekarri indar hori, ez? Eta pixka bat, hori izan da egin dugun plangintza, ez? Ikasketa, aurrezkuntza eta lehen hezkuntza guretzako dira oso ikasketa importantea gizarte batean. Hemen esan direnak ere bai, baina pentsatzen dozuen moduan, guretzako, aurrezkuntza eta lehen hezkuntza dira, Errepikatu. Munduko lanbiderik. Orduan, datoz, berriztuta. Eta gero daukagu komunikazioa, baita datorrena Aretxabaletan daukagu, eta Aretxabaletan kampus txiki baina interesante bat, eta jarritzen dugu, eta baita eraldatuta. Baita profila definituta, badakizueia honekin ja 4 urte daramagula ikasleak egiten dituzela proiektu errealak, lan proposamenak, hasita bukatu, asebetetzea oso altua da, ikasleak oso gustora daude, egiten dute GBL bat bebai enpresa eta erakundei lotuta, eta igual karrera klasikoagoak dira, baina nolabait moduak dira berriak eta ikasleentzako pentsatzen dugu formatiboagoak. Oso ondo. Alex, zure txanda. Gure kasuan karrera berriak ez dugu martxan jarriko oingoz, baina nik uste hain aspaldi berria izan zen lehen aipatueten karrera, ez, gastronomian, eta berritzailea, azkenean, zeon besteik eta nik uste dut igual tokatzen dela, zuekin konpartitzia, oain arte nolako izendan gure esperientzia eta gure emaitzak igual. Dagoeneko 5 promozio dazkau ja kanpuan, eta nik uste ikusi deuna, eta alde horretatik, zorionez eta izenda, eskaintzen du aukera oso egoki bat, erosein batxilergo motatik, erosein ziklo formatibo motatik,
igual esain argi, ero bentsete mundu hori gastronomia elikadura eta gustatzen zaion jenteari. Azkenean guk indeuna da, bizkat ustartu, pluridisciplinartasun horren artean, ez bakarri sukaldaritza, baizik eta sukaldaritza, kudeaketa, zientzia eta gero artea eta kultura, eta arduan honek ikaslei, hor dauden pertsonei, eman die aukera, gero bai gurekin 4 urte horietan dauden bitartian, pixkat espezializatzeko euren nahi duten arlotan eta eremutan, eta gero ez bakarri gurekin, hori da eskaini behar diezuna, printzipio zurekin daudelako, baina ikusten nahi gaena da, gero kanpora irtetzen dienean sektoria oso ondo hartzen duen, nolabait esateko karrera bakar batetik hain perfil desberdinak irtetzen dien guzti horiek. Azkenean izen da sektore bat, oain arte ez dune euki goi-mailako profesionalak formauta, eta orduan espezializazio, individualizazio guzti horiek, ikasle bakoitzak egiten duna bere ikasketa prozesuarekin, sektoriak oso ondartzen du. Eta esaten duen sektoria, ez bakarrik eta iaia gutxienekoa dia jatitxiak, baina bai elikadura industriak, ero bai ikerketa mundua, ero bai hotel munduak, noski jatetxe munduak ebai, baina lehen sektoreko hainbat enpresa ebai, caterinyak, euren enpresak besortzen ari dira, eta hori oso posgarria da guretzat, eta horrek erakusten digu, ero bentzet ez dakit, baiestatzen digu, igual txarla honetan, ero bentzet nire diskursua jundan hildua, pertsonen ezaugarrien apostua itia, printzipioz ona dala eta euren emaitzak emate dituztela. Zegero, enpresak, ero gizartiak, ero sektoriak esaten digu, oso jarrera ona eta emaitza egunak emate dituztela arlo guzti horietan. Hori zengo zen igual zuekin konpartitzia. Eta, hortik jarraitzia urrengo kursuan ebai. Oso ondalez. Eta bestiok, eskarrik asko. Eta, oso ondo hitz egin dezue zuen eskaintzaren inguruan, horretaz badakite egiten, baina, orain galdera pixkat zailtxo bat egingo diet, gaina etzegola prestauta. Tira, gauza da, bai oso ondo dago, hau da unibertsitatetik eskaintzen daguna, baina, ni marketing arlokoan naiz, jarri zaitezte orientatzaileen tokian, ezta? Eta beraiek dira espezialistak, beraiek ziur zuen baina hobeto dakitela orientatzen, baina zuek duzuen esperientziarekin, lehen Arantza komentatu ez, 20%ak ez duela asmatzen, unibertsitatera joaten danean, zer azpimarratuko zenuke, ez da errekomendazioa, baina zuek nun jarriko zenukete fokoa, edo zer esango zeniokete, hemen dauzkagun orientatzailei, nola bait, ez dakit laguntzeko, edo beraien lan horretan kontutan hartzeko behintzat esango genuk, ez da? Galdera, nahi dezuen moduan. Arantzak esan du, 20% usten dutena, baina bukatzen dutenak eta konturatzen diena horrei etzala berei gustatzen zitzaiena, eta iristen dira 30 urtekin, 35ekin, eta nizte ikien detemen, ni uste toindik eta gehiago, nik uste hori errealidade bat, eta gure kasuan adibidez dela oso karrera, oso generalista, hori gertulik, eta gertatzen da. Nik guraso batek galdetu zian, behin hori, ze gomendu emango zenean guraso bezala. Eta ni esanen, igual gure esparruan, bebai egia da gure esparrua dela oso esparru zabala. Baina niretzako, unibertsitatea izan barko litzateke esparru bat, non esperimentazioaren bitartez, hausnarketaren bitartez, zu irtentzese handik jakinda zer egin nahi dezun edo zer ez dezun nahi egin. Behintzat, garbi baldin baukezu zer egin ez nahi dezun, ja, nahikue da, seguri ikaslo askok, iristen dira 3. mailara, zateote, ni 4. maila bukoin bardet merkaturan hijo, eta ez dakit nondik hasi. Eta hori ez da inbeste, como se me dan bien el marketing o las finanzas, se me dan bien las matemáticas, ez da hori. Da, nahi, ze gustatzen zait, nun gustauko leitzaideke, ze sektoreak, ni zertan nahi zona, zertan ez nahi zen nainona. Orduan, gure arloan behintzat, ni uste gure titulazioetan, behintzat gestio arloan dienak, nik nire gomendio bat hor inberdun ikasle bat izango litzateke, aukeratzea zerbait, esperimentatzeko aukera ematen diona.
praktikan jartzeko. Ze hori da, modurik onena ikusteko gustatzen zaizun ala ez. Eta gero, garbin ezan, ez, uste toronakoa. Bai, esaten zauena espezialistarena, ni ados nau, baina eske, depende, 18 urtekin badau jende batek oso garbi daukena. Eta horri, nahi duna, baina badau jendia ez daukana garbi. Eta horri, ni behintzat orientatzailea esango banitz, bilatuko nuke zerbait ate asko irekitzen duna, esperimentatu, eta gero aukera aukiko du espezializatzeko, baina ez 18 urtekin. 21, 22, 30ekin, baina behintzat aukera izan dezala gauza ezberdinak topatzeko. Horren gau, segun eta 18 urtekin, gu ikusten deu dualen, 18 urtekin sartzen da jendia dualen, 18 urtekin batzuk oso helduak dira. Eta iristen dira enpresara, eta lehenengo egunekin, eta beste batzuk 18 urtekin, kostau zeldutasun puntua da, ez? Horren gau, hori bebai, bada segun eta... Mikelek botatzen duen ideiaren aritik, ez? Osea, ari gara, gradua da oinarrizko formazio bat. Hori da idea nagusi bat, bai? Esaten da la bachillererización de la universidad, ezta? Osea, unibertsitatearen batxillerazioa ari garela bizitzen, ez? Orduan, lehen uste dut Iñigok esan duela, ez? Claro, zuk ikasi zerbait orokorra, ezta? Navaja suiza, ez? Apur bat orokorra, eta gero joango zara espezializatzen bizitzan zehar, ez daia zorrostasun gehiagorekin, zure beharren arabera, egiten duzun lan tokiaren arabera, joango zara, ein kontu bizi behar bagara esaten da, ez? Ez dakit zenbat 105 urte, ez? Biziko garela, ez? Eta hainbeste joan etorri egin behar badugu lanbidetik, bai, pentsatu gradua dela, hau, hola esaten dute aditu danak, ez da, eta gradua da oinarrizko formazio bat, eta orduan egin dezatela nahi dutena. Nik uste jarraitu behar dutela euren grinari, euren pasio edo gogo edo nahi dutena ikasi dezatela. Ze gero, nik lehen beteke jartzen duen adibide bera, oin ezin dut, baina Obamaren denporan, la fiscal general Obamaren denporan zan licenciada en literatura. Ezta? Orduen, claro, lizentzia batek nora, lizentzia batek ez zaitu eramango bide batera. Eramango zaitu masterrak edo egiten dozuna, baina lizentzia, gradua, gauza orokor bat da, eta da oinarrizko ikasketa bat. Bai? Hori idea bat, eta bigarren ideia, eta aprobetsatu nahi dut, ze daukadanean aukera eskolekin egoteko, da plazer bat, ze asko, oz daukagu foro asko, mesedez, ikasle bikainoiei, ez esan ez egiteko magisteritza. Ez esan egiteko ingenieritza. Bale, hau, bai, hori ideia bat. Eta bigarrena, animatu mutilak egiten magisteritza. Ze daukagu oso lanbide, genero aldetik sesgatuak. Hau, nekanek eta biok hitz egiten dugu gure artean. Neskak bidali behar dituzue ingenieritzara, enpresetara. Mutilak bidali behar dituzue hezkuntzara. Eta bereziki aurre hezkuntzara. Bai? Osa, behar ditugu mutilak. Bai? Bueno. Guztua. Uste dut gaur arantza, gustora ari dela galditzen. Bueno, egituko nioke agian ez, esandako guztiak inado zehon da, kentzia pixkat beldurra frakasuari, ez? Ez baita zertatzen, ez dela ezer pasatzen. Osea, 18 urte dauzke, 30 urte arte ongo lanean, por lo menos, edo gehiago, orduan, ez dela ezer pasatzen, ez badera zertatzen. Importantia dela, balen esan den bezala, ez konturatzia, eta aldatzia. Eta, nik uste dut, gure ikasketan esan dugun guztiarekin saiatzen gara alik eta lehenen, ez? Biztaratzen profesioa, lanbidea eta zertara enfrentatu beharko dien. Eta, eurek pivotatzeko esaten da, ez? Modelo batzetan pivotatzeko aukera izan deixela. Orduan, nik beldur hori eriken dengo nuke, ematen do, zerabaki importantea da, baina ez da la decisión de tu vida. A ver, ez da. Ze gero ikusten dugu, ez? Zer ikasten dezun da gero zertan emango ezun zure bizitza, ez dauke askotan zer ikusirik, ez? Orduan, bizitzak eramango zaitu, bide hortan prestatu inberko zea, segurazki, eta formazioa horretorriko da, espezializazioa horretorriko da, junberko geha, eta etengabe gaina, eta hortan nahi geha, eta, etorriko dienak are gehiago, orduan, no ez quitarle hierro, baina importantea da noski, eta bokazio baldin badago, eman, nahi desun horri, baina kontrolatzen baldin dut bazea, ez tala zuria, urte bete da.
40 urtetan, edo 60 urtetan. A ber, zer da hori, ez? Pasaki, bueno, eurentzako igual urte bete asko da, 18 urtuak erdi dauzkate, ez? Proportzioa handia da. Baina bizitza osoa kontutan hartuta eta gure esperientziatik, ez? Guraso berdin esan beharko lieketela, ez dakit. Baina, bueno, hortxe, nik uste dut pixak gitarle hierro, ez? Eta ekibukatzen baie, urrengo iraia hortxe dago. Eta aprobetxatu ez dela hizkuntza ikasteko, laugarren hizkuntza edo bosgarren hizkuntza hori, ez? Ezinbestekoa dela. Denbora aprobetxatzeko txinara o tokatzen man lekura juteko, ez? Bai, bueno, nire kasuan, a ber, orientatzia oso lan zaila da, hori esan dezu, eta orduan nik zehozer hausnartu badet eta zehozer esatia izango banu, eta esain beste konsejuak eta bai da igual, nire esperientzia igual hainbeste ikasla, hainbeste promozio berri ikustiaz, eta gero semillekin eta izan detena, ez? Eta nik horri igual ingo nauke bi arlo, nik bentsetala izan nun kontutan, ez? Alde batetik igual zer ikasi, ez? Eta gero beste alde batetik nola ikasi, ez? Niretzat igual zer ikasi arlo horretan, igual esango nauke, igual osagai, ingrediente principal bezala jarriko naukela bokazioa, eurok zer gustatzen zaie, zertaz di ona, eta orduan gauza hortik oinarrituta, ze karrerak, ze ikasketak, ze gauzak egon daitezke horrekin bat iten dutenak, nik uste dut horri importantzia emango niokena, noski igual osagai bezala be, baina igual holan espezie bakarri botata gatza bezala praktikotasun, gero zetekina eta kaiosun horri, baina igual bokazio hasiera batik, gero bizitza luzia da eta lanbide asko eta lanpostu asko izango dute, eta gero bigarren hori esaten nuna zen nola ikasi. Azkenien bakoitzak inteligentzia multipliak diela eta ez diela, eta bakoitzak daka ikasteko era bat, ero errestasun bat, ero biedana, ez? Orduan, unibertsitate guztiak desberdinak gehan, naiz eta igual diskurtso aldetik niko antzekoak izan, baina benetan gero eiteko eta eguneoko zeatan ez geha hain berdinak, ez? Orduan, seguru da hola jentia, oso ondo sentitzen dela, igual ez da buruz, eroso era teorikoan, eroso zeatan ikasteko, seguru, egongo diela, nun ikasi alde horretan. Seguru egongo diela beste batzuk, igual ez diela hain buruz dan hain ikastia eta hain zehazazaitia, baina beste alde batetik igual praktikotasunarekin igual hobetu latze dutela gauzak, eta hobeto moldatzen diela, eta hobeto erlazionatzen diela gentiakin, orduan noski egongo diela beste toki batzuk, naiz eta karrera bera izan, nun ikasi. Azkenengo titulua, berdin-berdin ofiziala, titulo ofiziala, berdin-berdin izangoa, baina toki desberdina da. Eta azkenean, naiz eta 4 urte gu barruan gaudela, eta zueik be ala biziko zuen arlotan denpora luzia dala pentsau, bere ala juten da. Baina 4 urte dia, eta hori zein daukatu, eta orduan nola ikastia nik uste dut oso importantia dala, eta nik beste gauza bat kontutan izango nuna hori izango zen. Ze gustatzen jakon, eta gero nola gustatzen jakon, nola da bere izakera ikasteko modura, ez? Orduan, bi gauza horiek kontutan izan da, ondion be oso zaila izango da. Orientatzia, baina hala ere, zeo zer. Plater txukuna irten zaigu. Bi ingrediente jarri gara ditute, baina, bueno. Oso, ondo. Tira, eta oraintxe zuen txanda, edo zein galdera... Bizkal bat, beste, erraitate batera jetxita. Bale, bueno, beste erraitate batera jetxita, beka propioak dauzkazute, kenduta Eusko Jaurlaritzak eta eskaintzen dituenaz? Diru laguntzak, finantziazioa... Bueno, nahi bezu igual ni hasiko naiz, baina ziurazki niko berdina izangoa fakultate guztitan. Esan dezu bezala, noski beka publikoak eta daude, baina printzipioz unibertsitate bezala dago proiektu bat, ero zea bat, beka bide, nun familian egoaren abera badaka parte hartzia eta orduan hor bide bat egon leike. Eta gero nik usteet, Mondragon Unibertsitatea dakan
kontzeptua bekan inguruan nahiko zabala dela. Orduan, beste alde batetik, normalen publikoak eta bekabide hau orientatzen dira gehiago hoxe familia beharrak eta dudenean, eta hortaz, seguramente hortaz aigia danok, baina badaude beste egoera batzuk egon daitezkeenak, igual ikasle bera, ero pertsona bera ez dula nahi, igual etxetik gehiago eskatu, ero nahi dula bera bere zea lagundu, ero finantziatu, ero bentsa lagundu finantziazio horretan, eta fakultate guztiak, beti atatzen dira departamentu guztietan bekak, departamentu baten laguntzeagatik beka bat jasotzeko, hori azken finean ez da, gu bintzat bizidun bezala, ez da lan merke bat bezala, baizik eta da esperientzi bat eurentzat, departamentu bat izan leike akademikoa, izan leike ikerkuntzak departamentu bat, izan leike etekingabeko formakuntzako departamentu baten, eta azkenien ikasle bat bere gradu egiten nahi dan bitartian, olako departamentu bat lan egiten badu, ero bentsetor lagundu egiten badu, bere ikasketarekin zer ikusia dakan, ez bakarrik alde teknikotik, baizik eta alde pertsonaletik be bai, ez? Orduan, olako bekak be badaude. Gero gure kasu, igual pixkat partikularra dalako sektore eta igual nola jartzen duen eta badazkau beste gauza batzu deitzen diogunak erronkak, erronka eta orduan, bordazkau igual enpresa batzuk jartzen diete ikaslei, era bolondrez bezala, igual kurso, erronka bakutsa da dijoa kurso batentzat, nun erronka horrei ondoen erantzunten dion ikaslei, beka bat ematen zio. Eta beka hori bada urrengo kursorako matrikula erdila adibidez. Orduan, nik usteot programa honekin pixkat okupatzen deula, bai familia horiek benetan beharra dazkaenak diru aldetik, dazkau beste pertsona horiek nahi dutenak pixkat independizatu eta lagundu etxian euren ze aldetik jutia, eta beste aldetik be, azkenengo, aipatu duten azkenengo honekin, ikaslero pertsona onak, alde tekniko eta aldi pertsonaldienak, horiek be saritu ite dute beka hauek. Orduan nik usteot, abanikoa niko zabala da alde horretatik. Bai, nik zerbait gehitzea arren, bekabide sistema oso geizki saltzen dugu. Nahi desan, gure beka ez da matrikularen 100%. Osa, beste unibertsitate batzuk, esate dute, 100%, 15 guiten duguna da gure idazkariak, elkartzen dira familia guztiekin, banan, eta egoeraren arabera, itxen dugu, olako finantziazio plan bat, edo laguntza batzuk, da zerbait oso individualizatua. Orduan, hori ezin dezu saldu, ez da kantitate bat zerbait zehatza. Nik fakultatearen ikuspegitik, nire idazkari akademikoarekin gai hau, egon nintzen oin dela gutxi, eta behak esan tentzean azkenengo 8 urtetan, etorri dien familietatik, famili bat bakarrik, erabaki dago ezitia gradua, ze inkluso bekabide sistemarekin ez zuen aukeraik ematen. Eta hau lotzen dut gero dual sistemarekin, modu bat da finantziazio bat, ez dezu duala inbar baldin badezu, lehenengo urtean ez dezu ezer ordaintzen, eta behin dualen aztentzean, dualan nik dakidanez danak, bai eskolan eta bai gure kasun 180 uste dela, baina jasotzen dute diru laguntza bat. Salario minimo interprofesional, bai, segun, ni usteet ingenieritzak nola gehiago die, jasotzen dute pixkat gehiago, gu pixkat gutxio, baina horrekin, da laguntza bat bebai, alesek izaten zagoena bebai, matrikula. Hori da. Gure kasen bigarren mailatik hasi daiteke eta ingenieritzaren kasuan bigarren mailatik hasi daiteke, bai. Duala edo lan ikaste partekatzea esaten dioguna, ez? Duala azkenean da marko bat, baldintza batzu dauden dual izateko, eta azkenean da esperientzia, ez? Enpresa eta eskolako, unibertsitateko ikasketak bi eremuetan eta bi gidaritzapean egitea da. Eta horren truke, horre egiten duten lan horren ikasketa horren truke. Duala eta praktikak ez berdinak dira diru aldetik izpenet, Gure kasuan berdina da. Bai, gure kasuan berdina da. Hori da gehiago enpresaren arabera, que modalitate usteot, ni behintzat dakidanez. Ez dute jasotzen. Hori da, eta dualen bai. Bai, diferentea da, eredua diferentea da, Bai, diferentea da. Bai, gure kasun dan jasotzeko. Nahi nun apunte bat eikia bekabidera berriro, ja, por terminar. Finantziazioa itzain dezu, eta bekabide programa ez da finantziazio programa bat, garbi geldi deixela. Azkenien da, ikasketaren kostea hain bada,
Eta egiten duguna da, ordainketa pertsonalizatu bat definitu familia horrekin. Hau da, posible da familia horrek ez izateko gaitasuna urte oso hortan, ikasturte hortan, frontatzeko kostea, matrikula kostea. Orduan, egiten dena da, planifikatu beraiekin ordainketa zein izango da beraiena gaitasunen arabera. Interesakin edo? Interes gabe, hori da. Ez da la finantziazio bat, hori nahi numatizatu, ez? Badaudela kasu... Familia batek pagau dezake gutxiago beste familia batek baino? Ez. Bai, hilabetero bai, bukaeran berdina izango da, ordainketa konpromesu bat hartzen da, denbora batean zehar ordainketa horiteko. Kasu batzuetan gertatzen da, ikasleak bukatzen ditula bere 4 ikasturteak gurekin, bukatu du, eta hondik zor bat dauke. Eta zor hori, denboran zehar hartzen du konpromesua ordaintzeko. Orduan da pixka... Dirukopuru guztia ez da geizten. Hori da. Interesi gabe, hori da. daitekena 4 urtetan, 6 urtetan... Hori da. Oso malgua da, zentzuetan oso malgua da. Baldin eta hasierako baldintza betetzen baldin badira, ez? Direla, rentaren ze batzuk, balio batzuk. Oso ondo. Bai. Duala zuen kasuan, unibertsitatea, Mondragon unibertsitatea kasuan. Zuen ikaslego guztiak duala egiten du? Esan nahi dut, edo hasieratean nik ezagutzen dudala publikoan da, bakarrika nota hoberenek hartzen dute aukera hori, eta ez beti. Ikastetxe batzutan bai, gradu batzutan bai, baina bentsat oso gutxi pasatzen dira dual batetara ordain sari batekin. Beste guztik egiten dituzte ohizko praktikak. Horregaitik zuen kasuan hori ere horrela da, edo eske galditu zait, ez zait garbi galditu dual praktikak nola galditzen den. Egoera desberdina aukeu. Igual lehenengo ingenieritzako eta gero kontatzi zuet. Ingenieritzaren kasuan. Matize bat igual, ez? Formazio duala azken eguk lertzen dugu enpresa eta unibertsitatearen arteko lankidetza hori formazio hortan. Hori da guretzako formazio duala. Gero hor dago, Eusko Jaurlaritzak ematen digun zigilu bat baldin eta 60 kreditu kasu hontan enpresarekin elkarlanean garatu baldin badira, ikasle horre jaso dezake zigilu hori. Hori da plan bat, hori da kontzeptu bat. Eta beste bada, bide hortan, gure ikasleek bigarren mailetik aurrera daukate aukera lana eta ikasketak uztartzeko. Orduan, hau nola da praktikan? Goizez daudela gurekin klasean eta atxalden enpresan daudela 4 orduz. Urte osoan zehar bigarren mailan nahi duenak, hautazko ibilbide bada. 3. mailan errepikatzen da eta 4. mailan karrera aukerako proiektuan daude. Ibilbide guzti hori hautazkoa da. Eta danek jasotzen dute beka bat horren truke. Enpresak ordaintzen du beka bat. Izan daiteke laborategi baten Alesek esan duen bezala, unibertsitate barruan, orduan unibertsitatea jartzen du beka hori, edo enpresa jartzen du. Eta ikasle guztia daukate aukera sartzeko. Beti ere, enpresaren... Behar da galderari lotuta, guztiak daukate aukera edo zenbaki kopuru zehatz bat daukazuen? Aukera dane daukate. Dualaren kasuan, formazio duala zigiluaren kasuan, bere iztearren, hor bai daude plaza mugatu batzuk. Orduan egiten da pixkat, matxina egiten deu. Ikasleen ze demanda daukeu, enpresen ze demanda dago eta juste bat egiten deu. Eta batzuk sartzen dira ibilbide hortan, zigilu hori lortzeko bide hortan. Baina beste hainbat daude, bide hortan sartzen direna, nahiz eta zigilua ez lortu. Baina esperientzia, kaskenean balioan jarri nahi detena da, esperientzia hori, kasu guztietan dago aukera hori egiteko. Ikasle bere kandidatura aurkezten dute, nik egin nahi dut bidea, esperientzia hau bizi nahi dut. Eta enpresen aldetik edo proiektu eskaera dauden neginean, matxina egiten joaten gara, eta ikasle aukera ematen diegu bide hori egiteko. Eta bide horren truke, badago beka bat jasotzeko aukera. Ez. Gure kasuan ibilbide hori dago? Hori da. Praktika gurean lotzen da guztiz, karrera aukerako proiektua 4. mailan kokatzen da, eta 4. mailako bloke bat da, baina guretzako beti da urte osoko esperientzia hori. Ez dugu bereizten aparteko praktika bat. Gure kasuan duala da, hautazkoa, zuk aukeratzen duzu, baina adibidez Bilbon sartzen den guztiak dualak dira. Kasu honetan sartzen dena, eta Oñatin eta Irunen daukeguna da, segun eta guzarbide froga bat iten deu, ikusteko profila. Ez da bakarrik espedientea, baizik eta bai asko gaitasun kontuetan, ikusi deu, 5 urten ondorioz, hasierako profila asko baldintzatzen dauela gero enpresara doanin. Orduan hor zenbaki juten di aldatzen, segun eta hor zenbaki dira, baina 150 bat juten da dual ibilbidetik, eta 100 beste horan ibilbide akademikotik. Eta Bilbon danak dual ibilbidea. Oso ondo.
Galdera gehiago dauzkazue? Ikasleak bilatzen dituzte praktikak dualak edo da zuek eskaintzen dituzuen? Gu departamentua daukegu. Eta gu arduratzen geha, hombre, bebai, ekintza, ez dakit, iniziatibarekin erlazionatuta gomendatzen zaie, beraiek baldin badukate enpresa bat gustatzen zaiena, eta lehenengo kontakturiteko. Baina errealidadea da, 98%, baten ongoa, gure bitartez. Galdera da, ziurtatzen dezue denei dualean dauden guztiei enpresa... Oin arte, denetzen. Gehara ditzutan. Nahi, desanketurkizuna begira, gertauleike, badaukezu enpresa bat, eta gertau izan zaigu, enpresa bat itxiten du. Igual otxail ezin ze hasi, baina printzipioz denetzen. Gure kasun, guk hartuta daukan konpromesu garbia da, laugarren mailako karrerukarako proiektua enpresan egiteko konpromesua, eta gu bilatzen du enpresa, hor garbi daukeu. Bigarren da hirugarren mailako ibilbide hortan, beti dauzkagu eskaerak eta joaten gara erantzuten, baina ez dakagu unibertsitate bezala o eskola bezala konpromesua horrek eskaintzeko. Ikasleak ekartzen baldin baditu fenomeno, gero guk kudeatzen ditugu, eta gure eskaintzak iritsi ala eskaintzen dizkiegu beraiei. Beraiei garbi daukate eta nik esango nuke ere 90% handi baten nahi duenak egiten duela. Agian ez, iraietik edo urritik hasita, baina urtean zehar beti daukate aukera egiteko. Lehengo kursoan datuak hartzen baldin baditugu, 3. mailan dalan jende gehiok nahi izaten du, 2. mailan pixkat goizo izan daiteke, edo usteue, 3. mailan 150 egin ditu praktika dual horrek, edo lan ikaste partekatzea egin du. Nahi izan duen guztiak egin du. Eta titulazio batzutan daukagu enpresen behar gehiago, nahi duten ikasleak baino, ez miren dago hor da informatikan, ala da, ez da. Oso ondo. Galdera gehiago? Nik bukatu horretik eskertu guztioi batez ere interesa etortzeagatik urtez urte, etortzen zabiltzaten guztioi eta gure aldetik plazer bada zuekin konpartitzea momentu hauek eta denon artean ikasten joatea hori dela helburua, gu ere bai eta zuekin batera. Orduan animatzen zaituzte datorren urtean ere, ziur antolatuko dugula, ez da, Susana? Beste gairen bat, eta kontaktuan egongo gara. Mila esker guztioi, eta ointxe uste dut kanpuan luntx edo mokadutxo bat izango duzuela, ja gozea ere izango dugu, oseak egoten gara ointxe. Eskerrik asko. Eskerrik asko.